Egunon guztioi, egunon Donostiatik, hementxe gara, Kontxan, gogo biziz, alai eta pentsatu segundoko emanaldia eskaintzeko aukera izango dugula. Begira ze irudiak, ze kolorea hor, zale asko, hor oriotarrak, San Juandarrak ere mordo bat, Bizkai aldetik ere etorri da jendetza, bertatik bertara estropada ikusteko, eta nik uste dut aurtengo sailkatze saioek ekarri digutela egundoko indarra, egundoko gogoa eta alde horretatikan Euskal Telebistaren alegin osoa ere, berehala gure lankide guztiekin egingo dugu lehen errondatxo bat. Hasteko, Gaztañozpi jauna, egunon! Egunon, Mikel! Egunon, eta gaur, gure ikuslei adirazi behar diegun lehenengo gauza, egundoko egoaize zakarra dugula eta horrek markatu egingo duela neurri handi batean gure kirolarien jarduna. Hori da, zuzenean hortara haizeari helduko digogu, zalantzari gabe, eta adjetiboa horixe erabiliko nuke. Egoaize, ikeragarri zakarra, eta horrek, nabarmen, gaurko estropada, baldintzatuko du, goiti bera, gero setuko dugu, eguraldia eta abar, normalean, behera egingo du, eta bestea esan dezagun, urte osoan egon garela, gaurko marea biziaren zai, eta ikuste espada ere, horrek, Mikel, asko baldintzatuko du. Korronte izugarriak izango. Gaurko saioa, erabat baldintzatuko du, ikusten ez den horrek, itsasoaren misterioak. Ederki, eta bestetik posi gatoz, zergatik, aurtengo honetan, sailkatze saioetan, bai emakumeen saioan asteazkenean, eta batipate ostegunean, egundoko lehia ikusi dugulako, baino baita ere, ikaragarrizko piztualdia, esango genuke, zaleen aldetik, Ibon. Irudi izugarriak, hemen, San Juandarren posa eta nola ospatu zen, Ibaikakoek sailkatzea, eta egia esan benetan oso albiste posgarria da, eta garrantzitsua kirol honen etorkizunari begira. Nik uste dut oso bi egunak, baina batez ere ostegunak, izan zuen beste epika puntu bat, itxasoak ze itxaso mota zegoen, eta bar, eta niretzat aipagarria arranpala bizirik ikusi genduela, eta estropada honek hainbeste urteetan, pentsa hemeretzigarren mendetik gatoz, zerbait izan badu pasioa eta emozioa. Eta hori, Mikel, ostegunean ikusi genuen, bizi-bizirik ikusi genuen. Puri-purian, eta benetan da posgarria hori, eta hasierak honekan, aipatuko nuke, etorri den jende mordoa gaur, lehenbiziko jardunaldia izateko, aspalditxoko urteetan behar bada, jende emaririk handiena iruditu zeko. Kai aldean eta izugarrizko giroa dago. Jendetza handia. Momentu ederrak, momentu ukigarriak joan zen asteazken eta ostegunean bizi izandakoak, sailkatze saio benetan erakargarriak izan ziren, historikoa, 26 urteko kakotxartean lehortearen ostean hemen bizi izandakoa, eta dida batean, Eritz Hernandez lankidearen ganagoaz. Eritz, konta eguzu, nolako nobedadeak ditugu, zure inguru horretan, aurrera! Kaixo bikote, egunon, Euskal Telebistako ikusentzule guztioi ere gogoa genuen Kontxako lehenengo jardunaldi honetara iristeko, batik bat aipatu duzuen moduan, sekulako sailkatze estropadak ikusi genituelako, eta bedaz, gogo arrori piztu zaigu sekulako estropadak gehiago ikusteko nobedadeak. Gaur, kalen zozketan izan dira, neskena horrela izan baita, lehenengo txanda honetan, lehenengo kaletik Donostiarra arituko da bigarrenetik Astillero, eta bi favoritoak Tolosalde hirugarrenetik eta Arraun Lagunak iazko txapelduna laugarrenetik, bata bestearen aldean, ondoan joango dira lehenengo txanda horretan. Bigarren txandan izango dugu beste favoritoetako bat, Orio, baina kaleak horrela izan dira. Ibaika lehenengoan, Hondarribia bigarrenean, Orio hirugarren kaletik eta Zumaia laugarrenetik. Zumaiarrak pozez txoratzen gaurkoan ere jakinda aipatu duzuen modura ikusita nola selkatu ziren. Egoaizea aipatu duzue, badabil egoaizea hemen Badia barruan, ez da atzo izan genuen egoaize bortitzori, baina ikusiko dugu, ea nola eragin dezakeen haizeak gaurko honetan aipatu behar, egun aurrera doan enean haizeak aldatzera egingo duela eta egoaizetikan ipar-mendebaldeko haizera igaroko garela, baina tira, hori egun aurrera joan ala ikusiko dugu. Hemen gure kirolariak, beroketa lanak egiteko garaia da, erabateko arretarekin, eta bagoaz dida batean
saioaren jarraipena eta batipat bigarren zatia zuei aurkeztera hor izango dugu Jon Valentziaga lankidea eta berarekin Jone Oliban Deustuko arraunlari eta entrenatzailea eta baita ere bigarren mailako ligak antolatzen dituen erakundeko presidente ordea. Egunon bioi, aurrera! Egunon Mikel, egunon Ibon eta egunon ikusentzule, noski, bai, hemen gaude bai eta aurten gainara gurekin, lagun berriare bai, Jone Olibana ikustu ere, Joni, egunon, zuri ere? Egunon. Uretan egotean nahiago behar bada, baina, hemen beharko du, hemen ere gustora, ez da, pentsatu nahi dugu. Uretan beti hobeto, baina, gaur kontxa birezia da berdin eta parte hartu behar da, dan moduan. Batean edo bestean, modu batera edo beste batera. Bai, bigarren zati horretan hemen izango garako, estropadak ematen duen guztia azertu nahi dugu, baina hori diogun bezala gero izango da, baina hori bai, hasi aurretik Jone galdetu nahiko nizuke, zu zeuk ere, eta raunari buruzari gara eta bustitzeko eskatuko dizut. Gehien hautan dauden, ontzi hori ikusten nahi dituzu zuk ere favorito nagusiak Kontxako bandera irabazteko? Hombre, printzipioz bai. Orain arte estadistikek esan dute, bai arraun eta bai hori direla markatzen dutenek nondik joango dan, baina ikusi barko dugu zer gertatzen dan. Itxasoak esteko zer ikusirik guaztenean dagoenan egon zenagaz, orduan gaur diferentziak txikiagoak izango dira, eta batez ere igual ez dala eseristen urrengo domekara begira. Laster, ikusiko dugu bai zer gertatzen den lehenengo kolpea zeinek ematen duen. Gu hemen izango gara bai, baina hainbat helduleku ditugu, hainbat kokagune ditugu, eta esate baterako portualde horretan, beste Sara Gandara lankide izango da. Sara, egunon, zurea da hitza. Zer daukatzu kontatzeko une honetan, horti bertatik? Begira, Jon, hemen gaude, sekulako jendetza artean, egia da orain rampa honetan momentuz jende askorik ez dagoela, baina begira zenolako aldarte honean dauden getariarrak, txaranga eta guzti, orain arte, hemen egon baitira arraunlariak beroketa ariketak egiten, eta esan duzu, hemen jende andana dago, ikaragarrizko kolore ugari dauzkagu hemen, badakizue, beti ere oso berezia delako Kontxako bandera hau. Lehendabiziko jardunaldia dugu, protagonistak hemendik harrapatuko ditugu rampa honetatik, uretatik atera bezain pronto, baina goiz ere bueltatxo bat egin dugu, izan ere neskak orain hasiko dira, eta urduritasuna eta tentsioa izan da nagusi jakina, eta eurek hau esek esan digute. Azken bi astetan oso entrenamentu honak inditeu eta taldea oso gogotsu da. Beste faktorek, bai arerioa, bai haizea, beroa, hoi ez dago gure eskutan, orduan guk gure lanen zentratuko gea eta aldeun honen egiten saiatuko gea. Bueno, pues el objetivo de Astillero es hacer mejor regata que la que hicimos el miércoles, que la verdad el largo de ida no fue el mejor para nosotras. Y nada, disfrutar una vez aquí dentro. En cuanto a la tanda que nos ha tocado, pues yo creo que la verdad está muy bien. Tenemos a las dos más rápidas, yo creo. Y luego tenemos a Donostiarra, que es con la que estuvimos peleando todo el verano. Así que yo creo que vamos a tener la baza de ir con las más rápidas, pero también de ir con alguien de nuestra tanda. No creo que quedemos pues descolgadas. Y con respecto al objetivo, pues yo creo que disfrutar, eso es lo primero, y sacar la mejor versión de Astillero, que yo creo que todavía está por ver. Aste hau ondo jonda, posik gaude, egin dugun entrenamendukin eta dena, eta dakigu hor kanpoan zaila egongo dela, oso lehiakorra, eta, gugan konfiatzen dugu, eta dena ematera jongo dira. Nik uste gaur etorgean denak helburu eta asmo igualaken gatozela, estropada irabaztea, lehenengo tanda hortan burrukatzea, eta irabaztea ez badau lortzen, alik eta denbora gutxinea gehatzea, o behintzat margen txiki eukitzeko urrengo igandene disfrutatu eta banderan bila juteko. Gu etorri gea pixka bat, asteazkenean ez zitzaigun estropada honatea, orduan sentsazio onagoa bilatzea, disfrutatzea, azkenean helburua Kontxan egotea zen, lortu genuen, ligan ere helburuak bete ditugu, orduan gure gaur egin nahi deguna da disfrutatu, ondo arraun nahi, eta pixka asteazkeneko arantza bikendu. Eta baldintzak ondo, badakigu haizia ongo dela, itxaso asteazkenean baino hobeto ongo da, orduan, konfiantzakin gatoz, berriro ere ligan eman dugun maila emateko gai izango gehala sinisten. Ekipoa gogotsu dago, posik, eguaztenean indako estropadiaz gustora geratu zirean, hasi gaurko ni pentsateot injarrakin urtengo dizela, eta aldan estropadaik onena eitzen jungo dizela.
Bueno, nik uste gogotxu pasagula astea, sentsazionak eduki ditugula entrenamenduetan eta horrekin gatozela. Eguraldia ikusita, ikusi beharko da haizeak nola errespetatzen gaituen eta espero egun ez egotea aldaketarik txanda batetik bestera eta horrekin aterako gara. Bai, helburua uste dut urtero bezala, albezain estropada onena egitea, gure jaunketa hartzea, eta alba dugu tarte handi batera atera urrengo igandean lasaiago etortzeko hobeto. Gogoen aldetik oso gogotsu gaude, egia da urten esan duzuna, sailkatze estropadarik ez dugu izan, baina hori, ez digu buruan ez aldatu, oso determinatuak gira eta gogotsu. Listo. Entzun duzu, denek egin nahi dute estropada hon bat datorren igandean, ahalik eta ondoen ateratzeko eta banderaren lehiari dagokionez aukerak izateko. Hementxe momentu honetan rampa utxik daukagu, baina arretagunea hor goian daukagu, jendea akuariumaren goiko galdera doa, estropada behar bezala ikusteko, eta gu, esan bezala, protagonisten hitzak jasotzeko hementxe izango gara rampa honetan, baina beste puntu bat ere badaukagu, elkarrizketak ere egiteko eta beste protagonista batzuen hitzak entzuteko, eta ura portaletasen dago eta bertan dago gure lankide Inigo Barrena. Aurrera, Inigo! Kaixo Sara, kaixo lankideo, kaixo ikusentzule guztioi, baigu portaletaz eta Garabia inguru honetan gaude, ikusten duzuen moduan, gure atzean lekitxarra dugu, azken bileratxo hori egiten, eurentzat oso egun berezia da, 26 urte joan eta gero berriz ere itzuliko direlako Kontxako lehia honetara, San Juan darrak ere atzean daude, talde ia gehienak hemen ikusi ditugu, azken beroketa lan horiek egiten, traineroi azken prestaketak egiten, ureratzerako unean dena ondo joateko, baina arraunlariak eta taldeak ez ezik zale ugari ere batu dira hemen kuriositate puntu horrekin, arraunlariei azken animo horiek emateko, esaterako Orioko bi taldeak, bi arraunlariak, bi taldeak txalo zaparrada batekin agurtu dituzte, txaranga ere entzun dugu, bengalak ere piztu dituzte, hemen ere giroa nabaritu da, dena prest lehiarako eta gure hemen izango gara, zeuk esan bezala elkarrizketa horiek eta protagonista gehiago jasotzeko. Bueno, hemen, kirolariak, batzuk prest, beste batzuk oraindikan azken aholkoak eta entzuten, zaleak, egundoko jendetza dago, hor marea horia, Gaztainazpi jauna, ikaragarria. Herria ustu da, eta batez ere gazte jendea, batez ere gazte jende ugari, goiz-goizetik herria, gaztez bintzat, ustu egin da. Era guztietako koloreak, baina egia da, irudi hori zugarria da, akuarium gainean horien gustoko toki horretan, gaur lehen eta bigarren da laugarren hilarak ere horiak direla. Bueno, Ibon, zor diegu gure ikusentzulei, nolabait datu sorta teknikoa, beti bezala Euskalmet eta Astiko teknikarien laguntzarekin osatzen duguna. Nahi duzunean, aurrera. Hauxe, Mikel, gaurko marea hainbat aldiz, aurtengo abuztuan aipatu duguna, koefizientea eundala udara osoko handiena. Itxasbera amaiketan, amekak bost gutxiagotan, izan da beraz gaurko lau txandak, ura gorantzeman da eta batez ere. Goizak aurrera eginala, korronteak indar gehiago hartuko du, ordu bata ingurura. Eta gaur egundoko korronteak izango dira. Beldurgarriak kanpoan. Orain, bestea bat, marea, funtsezkoa, hau batimetria, horra, gaurko marearekin, metroa pasatxo, estropada garaian, hemen barruan, uarte inguruan oso ondo gutxi, 21 metro lehenbiziko kaleak, bigarrenak nabarmen hor ikusten da, Ubidea kanala nondik duan. Kanpoan lehenbiziko kaleak nahiko ondo, baina boskarren kalean pantxak. Asko helduko dio gaurko marearekin, ondo gutxi baitago. Bestea, horra, haizea, egotik sartzen da, beti ere mendebaldeko ikutu batekin, beste gakoetako bat. Olatuak 0,8 handienak izan daitezke. Une honetan ez dago alakorik, hori handienak izan daitezke. Beti ere, ipar mendebaldetik. Eta zailtasuna itxasoari dagokienez bikoa, baina haize ufada indartsuenekin hori nabarmen 3 edo 4 igo daiteke batez ere barrura. Eta haize ufada horiek alde edo kontra, horrek ere era bat aldatuko du, arraun egiteko era eta dena. Eta badakigu hegoaizea zerbait baldin bada da, ratxeatua eta kapritxosa. Horrela, hegoaizea brankaz, batez ere lehenbiziko eta bigarren kaleak joateko onak etortzeko hor berdean
koloreztatu dugun gune horretan uhartearen babesa izango du, 3. kaleak eta batez ere, 4. eta 5. poparean etortzen. Hori ere, gako nabarmenetako bat. Lehenbiziko kaleak ez du eskapurik, iesbiderik hor. Eta hau, beste grafiko bat, aztiko lagunek eman da, ura gora datorrenean badia nola betetzen den. Hor, igeldo eta uhartearen artetik urrun masa handia, eta atera beharra dauka, baina garrantzitsua badiara ura sartzen da, hor beti gora datorren gezia, hortxe, kanalaren erdi-erditik sartzen. Bueno, eta emanaldien nolabait aurkezpena egin eta gero, goazen orain buru belarri emakumezkoen lehia aztertzera. Lehen jardunaldia, 18. bandera da hemen Kontxan, emakumeentzat, eta gaur aipatu behar da, zozketak nolabait kokatu dituela, favoritoak edo gutxienez bi favorito bai lehen txandan. Eta lehen kaletik Donostiarra izango dugu lanean, 2. Astillero, 3. Tolosaldea, 4. Donostia Arraun Lagunak. Favoritoen multzoan sartu beharreko hori jo, 2. txandan izango dugu, eta haiekin batera Ibaika, Hondarribia eta Zumaia. Bai esan behar da, kale zozketa nolabait indartsuenen aldeko edo izan dela, Ibon. Bai, gaur kalerik estimatuenak 3. eta batez ere 4. Ez ateratzeko, hau garbi utzi dizagun, ateratzeko ez, baina gero uharteak goaize horri kiragarrizko babesa eskaintzen diolako. Eta alde horretatik, Tolosaldea 3. izango dugu, Arraun Lagunak 4. eta 2. txandan hariko den horio 3. Bueno, kale zozketari buruzko datuak horiek eta dida batean aurkezpenak ere egingo ditugu. Lehen kaletik Donostiarra, sailkatze saioan oso maila honean aritutako kuadrilla, Ibon Urbietarena. Patroi lanetan Maroño Galiziarra. Maroño, bueno, behar bada aldaketarik esanguratsuena, Mikel Brankan, gaur Veronika Abalo, Garamendi, ikusten dugu, azken aldian, eta horixe, bueno, nire harreta piztu duen, mugimendu. Galiziarraren aldako agustua, zelkatze saioan ere gertatu zen, Joan geratu zen Likitxara. Bueno, Astillero, 2. kaletik, entrenatzailea Sara Vázquez eta Lara Fernández patroi lanetan. Hori da, aurten ikusi dugu, nola bi patroiekin ibili diran, Astilleron, eta gero bestetik, bueno, Alba Meiz jarri du espalda baborrean, eta Rozadillo onketik. Aldaketa hori ere, askotan egin izan du. 3. kaletik, Tolosaldea Ramon Erostarbe prestatzaile eta Nerea Perez patroi lanetan. Salketze saioan bezalaxe, Naure Osoro ordezkoen tostan geratu. Oia, Nerea Perez, patroi, hor begira nola ikusten dugun, itxaso izpurua baborrankekoa, azken orduan begira. Lau, hankalekua eta ipurdiko tosta nola begiratu duen, dana ondo lotuta dagoela. Horrentxe oiua ingo dute. Bueno, 4. kaletik egungo garailea azken urteetan nagusi izandako Donostia Arraun Laguna Joan Mari Etxaberen kuadrilla, patroi lanetan Joan Alzuet, eta ez da ustekabeko handirik eskifaia. Ez, bueno, Maider bero ikusi dugu batetik bestera uda osoan zehar, hortxe 2. tosta estriborrean, Lapurtarra, naikari azkue, espaldatik gainerakoan irurtez Mikel sorpresarik, Lucia Ganal, 2. tostan, eta abar. Alzuet entzun duzu azpitik, begira hemen, San Juan Darrak, 8 urte pasa eta gero arroxak bueltan, eta zale asko. Ea ba, hemen dira kirolariak, eta begira, aizea. Ego aizeak, batipat nolabait Santa Clara uhartetik hor kanporuntz eragin oso handia izango du. Eta beste ohar nire ustez garrantzitsu bat. Ego haizea aipatzen dugu, baina estropada ere mura ez da atzetik zuzen sartzen. Sartzen da antiguotik parte sarrera bezala. Gurutzatuta, atzetik gurutzatuta, baborranketik bezala. Ateratzeko etzait bat ere gustatzen 4. kalea. Etortzeko bai. Hor dira kirolariak pronto, Joan Alzuet zuen iruditan.
Tolosarren patroia ere bai, Nerea Perez, Dendenak Erne, Lara Fernandez, eta hemen Maruño. Nikol Maruño. Aize txoroa da oso, semaforoa, oraindik Keinukari. Erne daude. Azken zuzenketak egiten epaimaitik. Astillero atzerantz. Keinukari oraindik. Semaforoko argiak hor ikusten dituzue, goikaldean, Leiatila txikian. Donostiarra bantean. Erne ibiliko dira denak, zailkatze saioan zarautzek izandako gorabera kontuan hartuta. Erne, bai! Balekoa. Hala iruditu zen eri, garbi. Bueno. Hasi da baleia. Ikuskizun handi bat dugun eta bandera joan dadila. Alegin handiena eta egokiena egiten duenaren etxera, edo herrira. 50 palati gora lehenbiziko txampan. Arraun lagunakek eusten dio, 50 gorako erritmo hori. Arraun lagunakek branka aurretik sartu du. Eta Astillerok 2 segundoko galera. Une honetan, haitzeak 13 kilometroko indarra du, 13 kilometro orduko. Hor garrantzitsua. Arraun lagunakek aurten estropadazko txikitu ditu, 2. minuturako, 3. minuturako. 2 segundo aukariei, 40 segundotan. Oso irtera latza, arraun lagunakek egindako. Arrigarria. Ontzi bat, Donostiarrari eta Astillerori. Minutua betetzerako. Tolosakoren heldu behar. Astillero asko ari da sufritzen. 4 segundoko atzerapenarekin. Donostiarra ere bai. Lehen bi kaletatik, Ibon. Bai. Oraindik 40 palatik gora. Oraintxe pixka bat azeltatzen. Arraun lagunak erritmoa. Ontzi bat, iaia Tolosaldeari ere, une batez, GPS-ak 3 segundoko tarteare adierazten du. Begira Nerea Perez, markak eta lanetan, kaleari eusten. Eitu Tolosaldean ora joan den, Ibon ikusentzuleok. Oso ongi gezi horiek, horrela sartzen dira. Arraunen irtera harrigarria. Ontzi bat hartu du, eta Donostiarra eta Astillero ez dut esango lehiaz kanpo utzi dituenik, baina 5 segundu. Minutu terdiko lanean, oraindik 2. minutura heldu gabe, harrigarria iruditzen zait. Hau aurtengo uztailean batez ere, dezentetan egin du, hasieratik txikitu. Gora dezagun arraun lagunakek 3 garaipen dituela hemen, 2021, 23 eta 24ean. Eta esan beharrik ez dago, arrauntzaleok ederki dakizue, nagusi izan dela Euskotren Ligan. 16 estropada jokatu eta 12 irabazita etorri da. Aurkari zuzenena, Tolosaldea, 2. amaitu du ligan, 3. tokian Orio, hau ebiak puntotan berdinduta. 4. segundoa, arraunek Tolosaldea. Eta arraun lagunak 36 paladan, Tolosaldea 38 terdi, 39an. Argi orain altzuetek orain bere kaleari heldu behar dio. Nerea Perezek markaketa lan garbia. Hortxe daude, hurbil biak, 4 segundoko errenta, eta Donostiarra eta Astillero atzean haien arteko beste lehia bat egitera behartuta. Lehenengo haize igoera, 25 kilometro orduko une honetan. 36 pala terdi oso luze arraunean, arraun lagunak. 2 pala terdi gehiago joz Tolosaldea. Bizi hasi da, baina orain arraunketa asentatu eta aldatu. 5 segundoko errenta hartu du arraun lagunake. Begira kanpoan, Mikel Barka, 28 kilometro orduko. Airean doaz. Arraun lagunak airean doa. Eta honek nolabait aurkariak ere, aldez aurretik ekarri duzun estrategia hori behar bada birplanteatzera behartzen ditu, ez? Kolpe psikologikoa bintzat, bai. Mikel beste ohar bat. Egoaize honekin, ziaboga ikeragarri gaiztoa eta zaila dago. Ez da ohiko ziaboga bat izango, 3. kalean da arraun, barne lineatik esan diguten ez. Bueno, tarte ere badu, 5 segundo. Bueno, 6 behar dira, 5ekin epaileak azkar emango dio agindua. Baina, hortxe, sarturik, emugan. Eran jarri zaio. Gainera, hor 4. kaleak ondo gutxi dauka. Bai, haizeare gora, eta gure droneentzat hor zaitasun handiagoa ere, lan egiteko.
baina hemen dena buru belarri, zuei alik eta emankizunik egokiena eskaintzeko gogo biziz. Arraun Lagunakek Tolosaldeari 5, Astillero asko ari da sufritzen, eta Donostiarra ere bai, ikusi goian markatuta dituzuen diferentzia. Luze oso azkarra ingo dute. Argiziagoa, Orain abiadura berean, Tolosaldea. Begira, enfilazio ezberdinak. Bai. Oso ezberdinak enfilazioak. Belarti eta pronto badoa. Argie. Sartu. Ongi, trabes eginda. Ongi, Donaldzuet. Orain iraman egingo du. 4:49 Arraun Lagunakentzat. Maniobran. Eraman, aizeak eraman. Astillero eta Donostiarra sufritzen. Bueno, 4:49 Arraun Lagunakek Tolosaldeak 5 segundu terdi gehiago, 5-0-4, Astillerok eta Donostiarrak 5-0-9. Maniobra ostean 7 joan da diferentzia. Ni orain Arraun Tolosaldea Lagunakek Tolosaldeari 6-7. Ni Uberara sartuko nitzateke. Babes gehiago izango duelako. Makur egin da altzuetan. Luze Arraunean, Bai, eta hemen ezin da ezer utzi. Besteak beste, aurkarik garrantzitsu bat, bigarren txandan jardungo delako, haizeak izan dezake aldaketa, edo barealditxoa, edo bate dakizer, eta hemen oparirik ez dago, Arraun Lagunakek ez dute jarraituko du, eta Tolosaldeak ere orain sufritu egin behar du. Sufritzeko garaia du. Bi ohar, ikusten da Tolosa nola sartu den, niretzat oso ondo Nerea Perez, hor banderari eusteko, eta bestetan harrituta ez, baina Arraun Lagunak, Arraunean dator, airean, blokean, luze, 37 baladan, eta begira ze luzero ari dira. Maniobran 5 segundu terdi, orain 8. Donostiara 3. postuan dugu, eta Astillero kanpoan. Esan dezagun hemen Gipuzkoak 7 ordezkari dituela, eta Bizkaiak bat bera ere ez, eta Kantabriak bakarra. Galiziak ere ez du, lortu, hemen ordezkaritzaik izatea, eta Asturiasek oraindik emakumeen arraunketari dagokionez, tostako arloan eta batipat traineruan urrutitxo dago. Zergatik nahi du gaur jendeak 4. kalea. Bain zuzen ere gune honetan uartaren babes hartzeko. Niretzat Tolosaldearen maniobra orain, ona egokia, uberan jarrita. behartuta zegoen hori egitera, bai. Asko galtzen, Ziabogan 9 luze galduta zan Astillero, orain 17. Donostiarra 10 segundora zen, orain 16. Aizearen aurka, 37 paladan. Luzero horrekin, ikeragarria da. Begira hitzak nola ikusten diren, itxasbera harrigarria da. Hemendik ikusten dugu oso ondo, ontzi barrutik, urrengo ontzia Tolosaldea, non dagoen. Hemen Donostiarra Urbietak prestatutako emakumeak, hauek besteak beste, gero playoffean ere defendatu behar dute, urrengo urterako Euskotren Ligan duten txartel hori. 9 segundo, Arraun Lagunakek Tolosaldeari tarte handia ditugu, lehenengo aldiz 10 segundo. Begira, irudia. Hauxe, irudia. Iru treneru. Ez dut esango harrituta ez da gutxia horik ere, baina iruditzen zait, Arraun Lagunak zalantzari gabe, bere errendimendurik onen. Eta 37 terdi 38 paladatan. Eta luzero horrekin, eta bloke horrekin. Erakustaldia. Erakustaldi galantari dira ematen Donostia Arraun Lagunakeko emakumea. 20 segundutik gora galduta dira Donostiarra eta Astillero. Psikologikoki gogorra Tolosaldearentzat, ez ikusten non dabiltzan aurretik Donostiarrak. Eta era berean, gero arituko den hori jorentzat ere presioa. Erlojupeko lana egitera irten beharko dira gero bigarren txandan horiak. Hiru ontzi, jator. Portularrume, Larrañaga, Inesierra, Jone Pastor, Agirre Zabal, Mendizabal da izpuru bagorretik. Orain eusten. Bueno, orain Miguel. Sufritu egin behar da. Eutxi banderari, eutxi. Beste galde badago. Bizirik heldu. Beste sosketa bat izango da, naturak ere auskaloz ere karriko duen. 350 metro.
orain tartea mantentzen behintzat ari dira Tolosaldeakoak. Gehiago ez dute galdu, azken 2 minutu hauetan. Begira, ritmoan beti, bi pala terdi. Donostiarra ere justu bada, baina horti da, segundutxo bat Branka Astillerori aurretik sartuta. Donostiarra erabat lehenbiziko kaletik, Arraun Lagunak Tolosaldeari 9 eta azken 200 metrotan sartuko dira dida batean. Eta azkeneko 2 minututan Tolosaldea eusten. Eusten ari da, bai, eusten ari da. Sufritzen. Horat Lopezen aurpegia ikusten dugu eta dena adierazten dugu, ze alegin ikaragarriari diren egiten. Orain hemen haizeak behera, 9 kilometro orduko. 9:10 segundo, hortxe dago Koska. Orentxe gora. Eta azken txamparen garaian, gara Jaun Andreok, Arraun Lagunak, lehen txandan nagusi. Arraun Lagunakik onena ikusten ari gara eta ikusi dugu, onena. Arraun Lagunak hemen txeda, bai Arraun, 10:29. Handa Tolosaldea, bigarren postuan, bai Tolosaldea, ia 10:92 eunen gehiago behin-behineko zenbaketa. 10 eta 29. Hemen Mikel? Astillero 3, Donostiarra 4. Astillerorren denbora 10:53, behin-behinekoa da, Donostiarrak 10:54. Iragarkien ostean, denbora zehatzak eta garaileen hitzak. Agur bero bat berriz ikusentzuleok, emakume lehen jardunaldian, aurrenengo txandan erakustaldia eman du Donostia Arraun Lagunakek, 10:29 eta 20, bigarren Tolosaldea, 10 segundo gehiago borobilak, Tolosaldeako emakumeek erabilitakoak, Astillero 3, 24 segundora, 25 laugarren Donostiarra. Eritz Hernandez, nahi duzunean aurrera. Gurekin dugulako Lugainen ontziaren patroia joan altzuet, zorionak. Esker. Egan egin duzu, hasi eta buka, lehenengo 40 segundurako, ja 2 segunduko abantaia, hemen espekulaziorako tokirik ez dago? Bai, bueno, oso determinatuak atera gira, bagenekien estropadak zati desberdinak izango zituela, irlak bestuko gintuela hasieran, ontzi guztiak gutxi gora bera berdintxu, orduan gure salida betikoak egiten saiatu gira, ongi atera zaigu. Eta gero ihlatik atera eta pixkat aize gehiago izango genuela bagenekian, gestutu dugu. Eta gero bogatik bueltan berdina. Eta azken 2 minutuak puskatzeko ginen eta ongi atera zaigu. Konta iguzu hor kanpoan nola dagoen, ego aizea daukagu, ego aizeak, ez du beti jotzen, baina jotzen duenean arriskutsu izan hori da, ziaboga horretan eta gero bueltarako horretan, korronteak aizeak nola nabaritu duzu ertxopatik? Bai, gehien bat aizeak 3. kalera botatzen gintuen. Gure kalera eusten saiatu naiz eta gero guk hitz egin genuen. Bagenekian aize bolada batek desorekatzen alduela trenero azkar eta hor segundu batzuk galdu. Oso atento egon dira jaunlariak hori eta ongi orekatuak ibili gira. Joana, Tolosalde bezalako aurkari zuzanari, 10 segundo, borobil. Bai. Kolpea handia da, psikologikoa ere bai, ez dakit erlaxatu ezarete erlaxatuko, baina lehen lana hau oso ondo egina dago. Bai, hori zen gure helburua. Estropada hau badakigu oso determinantea dela, urrengo igandean etortzeko erosoago edo
behintzat, hori ez da pasa oraindik, orduan ez dakigu nola aterako den, ez nahiz hau aintzinatuko gehiegi, baina bai, gure estropadaz pozik. Jarraitu pozik, datorren asteburuan ikusiko dugu elkar, abantaia erosoarekin, zer gertatzen den orain hori horekin, baina esan dago egineko lanati zoriona Joana. Bai, mire esker. Pozik joan alzuet, ala izango dira, baina lasaiago, bigarren txanda bukatu eta gero. Eta bigarren txanda lehen kaletik Ibaika, bigarrenetik Hondarribia, hirugarrenetik Orio, laugarrenetik Zumaia. Eta, Ibon, guazen aurkezpenak egitera dida batean. Bueno, Ibaika lehenbiziko kaletik Mikel, eta hor aldaketa gehienak Mendizabalek babor espaldan eta boskarrenean egin ditu, gaur espaldatik Aitana Markina eta Usu Osa. Gainerakoan, betiko egiturari eutsi di. Bigarren kaletik Hondarribia izango dugu, Euskoten Ligan maila galdutakoa, baina zailkatze saioan oso txukun ibilitakoa. Bueno, Cortes prestatzaileak ez dit ezerk arreta ditu, Miguel Camarero Anketik, Neritz Martierenarekin, eta betikoari... Uste du dela zailkatze eguneko eskifaia. Eskifaia, Maider Peñal baborrean segitzen du, eta guztiz kontzentratu. Hor dituzue. Aizeak baju aldia du, Bai, aizea ipatu duzu eta datu emango ditzuet ikusentzuleok, bataz bestekoa lehenengo txandan 17 kilometro orduko. Eta inaiz begira, Paseo Berriko banderak, lehenbiziko aldizko, eta horixe dio iragarpenak, Hortxe datoa, irudiare bai. Baju alditxoa. Bueno, hirugarren kaletik arituko dira, Oriotarrak Patxi Francesek bere azken kontxako bandera du Oriotarrekin eta aukeratutako eskifaia ordu zuen hori. Bai, bueno, urdapileta Anketik horrarregi bili da, bigarrenetik ondiz leku barri, baborrean beti ere, boskarren tostan aritu dena urtu esuan zehar, Oubina boskarrenetik, Andrea Estriborrean, itxaso askonobita laugarrenetik. Mugimenduak egin ditu, naia badiola, bigarren tostan, horre zerbaiten bila aritu da. Eta hemen Zumaia. Kike Manterola prestatzaile eta patroia txandakatzen ibiltzen da gaur Naroa Goikotxa Hondarrutarra kokatu du txopan. Hori da, Jimenez Lehorrean utzita eta, Abe Mikel begira. Zarautzen akats horrek zer aukera eman dio. Ea lau ontziak orantxe kokatzen ari dira, epailen deia bizkor jarraituz. Nabarmen barka, Bai, nire ustez aizeak bera, bai. Alegia, alde hortatik hauentzat ona, ez dira joango bigarren txanda bezain azkar, baina bigarren luzean horrela segitzen badu, baldintza hobeak izan ditzakete, bigarren txandakoek. Aurkari zorrotz bat desagertu egingo da, edo behintzat indargabetu. Bai, eta hori dio aurreikuspenak gainera. Ontziak hortxe dituzue, epailen zuzenketekin, momentu semaforoa itxalita, orantxe piztu da, keinukari dugu. Ibaika atzerago. Lau ontziak pronto. Orantxe bandera, Bandera txuria. Gorri. Bai, berdea. Ona. Legezkoa, bai jauna. Bai. Hor, ez dago zalantzari. Ikus dezagun. Orio eta Zumaia, gogor, branka aurretik sartzeko asmoarekin. Niretzat gakoetoko bat estropada honetan, ea Oriok kanporantz Zumaiari kalea irabazten dion. Gero laugarrenera nahiko duetan, sartu. Momentuz Oriok segundu bat Zumaiari, baina konparaketan Arraun Lagunak Oriori 2 segundu. Bai, eta Tolosaldea bera ere, txanda hauer, haize gehiago izan baitu. Nabarmen lehenbiziko txanda, ateratzeko garaian. Kanpoan, iruditzen zait, tarte handiak izango dira. Txanda batetik, beste. Baina, estropadetan... 4 segundo, Joan egin behar da, eta gero etorri. Minuturako Arraunek hori 4 segundo. Hori jotarrek orain burua erabili behar dute, burua hotz mantendu, eta naiz eta ikusi orain galera badutela, pentsatu, agian bigarren luzerako baldintza hobeagoak izango dituztela. Baina hori esate erresa da, eta gero hor 180 pulsazioetan zoazenean hori egitea oso zaila. Hori jo, txanda gobernatzen ari da, baina lehen txandarekin konparaketa eginda minutu terdian Arraun Lagunakek 5 segundo atera dizkio eta Tolosaldeak 2. Orio orain Donostiarra eta Astilleroren denbora markatzen ari da. Txanda,
azkarrena da, baina konparaketako datua hori da. Ibaika eta Hondarribia atzetik. Oso asentatuta arranketa, Oriok, 37 palat erdian. Ordoa ba Orio, 3. kaletik, 4. kaletik Zumaia, titin bat estriborraldera eginda. Nikako horri ikusten dut, txanda honetan. Ea Orio kanporan Zumaiari kalerik irabazten ote dion. 2 segundo momentuz, ontzierdi bat pasatxo, eta laura dira Ibaika eta Hondarribia eta Ibaika. Konparaketan, Jaun Andreok, Arraun Lagunakek hori une honetan, 2 minutu terdiko jardunean, 8 segundo. Eta Astillero eta Donostiarra bera, aurretik. Alegia, lehenbiziko txandako laguntziak, bigarren txandako laguntzien aurretik. Mikel, haizea eta korrontea. Urak gorantz dator, orain kontra daukate indarra hartzen ari da. Ikeragarria botako dut, niretzat ziabogan 10 bat segundo atzetik, firmatzeko modukoa orain, Oriok Arraunekin. Gero aukera izango dute. Eta korronte hau, gero datorrenari begira, gizonezkoen lehiaren garaian eta indartsuagoa izango da oraindik. Biki Piñeiro. Bi segundutan egon kortu da diferentzia, eta Ibaika eta Hondarribia beste bi txandakideak ere ez dira erabat erori. Atzean dira, orain Arraun Lagunakek hori 11 segundo. Eta hori litzateke izango orezko txandan, gaur 8. Orain ditugun zenbakiekin bai, baina 200 metro gehiago dituzte balizara iristeko eta gero bueltako luzean aldaketa etor daiteke. Izango da, seguru asko, aldaketa aipagarri bat. Amairu segundo, Bai, nabarmen egin du bera. Aizeu fadak oso garrantzitsua ziren hasiera horretan, 25koak eta hartu ditu gure anemometroak. Gainera, indartsuenak kanporantz izan dituzte. Hori da. Bitu, 3. segundoa orantxe, Oriok Zumaiari, traineru bat bete-beterik, eta Ibaika eta Hondarribia 2-ontziko galerarekin ditugu. Zumaiarrentzat hori da momentua, gozatu egin behar dute, Zarautzen utxegite horren eraginez sartu ziren zelkatze saioan, egundoko denboraldia egin dute Euskotren Ligan, 4. izan dira, igo berriak direla kontuan hartuz txalogarria da hori. Eta begira, orain une honetan Arraun Lagunakek hori 16 segundo, eta Donostiarrak eta Astillerok estropada puntu honetan 6. Dena esateko, Tolosaldeak 11 segundo. Bigarren txandako entzat, orain hobe informazio hau ez ezagutzea ontzi barruan. Kanpoan 20 segundo izango dira. Zenbaterainoko buelta ekarriko duen, ez dakit. Ziaboga hemen, noizko aliatu, Badoa hori jo, ontzi bateko errentarekin. Biki Piñeiro pronto. Biki Piñeiro. Zabalatera beharko luke. 5 eta 16. 16 segundo gehiago Arraun Lagunakek baino. Zumaiak 5 eta 18, 19 segundura. Ibaikak 5 eta 23, garailarekin kontuak eginda, 23 lehen txandako garailarekin, eta Hondarribiak 5 eta 24 segundo atzerapen handia. Maniobra egin eta gero, Oriok Zumaiari 2, orantxe bertan. Ibaikari 8, Hondarribiari 9. Baina begira, Orio dagoeneko Arrauni pijan dizkio, eta Astilleroren gainerare etorri da. Orain Orioren alde dago, ez Orio eta bere txandakideen alde. Ega ritmoan. Naturak lehen kendutakoa, orain bueltatu egingo die. Zen eurritan rekuperatuko diren, hori laizter jakingo dugu. Galdutako adina etzait iruditzen, izango denik. Marea bizi hauek, Miguel, alperri da. Horrelako koefizienteak ikusten ditugunen, beti horrelako gauza harrigarriak gertatzen diren. Argi, begira, Zumaia oso ongi, Egun handian estropada oso ona egiten. Mantentzen da, Orio eta Zumaiaren arteko koska, 2-3 segundo,
Orio, arraun lagunakekin konparaketa eginda, 13ra, Ziabogan 16ko galera zuen, ia 17. 16 eta 80 euneneko. Begira, minutu terdian, 3 segundo. Egon kortu eginda orain, Hor, kanpokaldean Ziaboga egin eta lehenengo metortan errekuperatu ditu Orio segundo horiek. Orain hortxe da, arraunekin konparaketa eginda, 13-14 eta Tolosarekin 5 segundo. Nik uste dut ufadarik gogorrenak, lehenbiziko txandako, lehenbiziko luzean izan direla. Alegia, ontzia kanporantz. Alde, kanporantz zikoaztela. Bueno, atzeko burruka ere polita doa, Ibaika eta Hondarribiaren artean 2 segundu besterik ez, Errenteriakoen alde. Zumaia burrukalari bat ari gara ikusten, Oriorekin lehian. Eta Oriok, arraun lagunakekin eta Tolosaldearekin zuen galera orain egon kortu eginda, 13-14 segundotan dago. Honek esan nahi du gauzak horrela, momentu honetan, bai Orio eta baita ere Zumaia, Zumaiarena ez da guain argi, baina ohorezko txandan izango genituzkeela. Baina Zumaiaren postua ez dago hain garbi. Hala ere, 2 segundo da, Eta Zumaia ohorezko txandan sartzeko aukera garbi-garbiekin. Zumaia estropada oso egokia ari da egiten. Eta azken 2 minutu hauetan Oriok ezin izan dio segundurik errekuperatu arraun lagunakin. Hogeita hemezortzi pala Orio. Eta Zumaia ere, bai, hortxe. Bueno, Santa Clara uartea pasa eta Bahia barruan 13 segundo gehiago arraunek baino Orioren lehen helburu izango litzateke Tolosaldearen zenbakietara gerturatzea. Hurbiltzera, txanda gobernatzea, ari da gobernatzen. Baina nik uste dut Orioko arraunlarientzat Zumaia inurbil ikustea ere kalterako dala. Burua martxan jartzen duzu eta horren mesederik ez. Ibaikak bestetik 2 segunduko abantailatxoa atera dio Hondarribiari. Orain aizetxoa berriz, baina 10etik bera guk antzematen dugu, baina adibidez helmugako balizen banderak ia mugitu gabe ditugu. Oriok 12 segunduko galera une honetan arraun lagunakekin eta txandakide den Zumaia 4-5 segundora du. Horein goraldi, nabarmen, Oriok, Jarraitu egin behar dute. 40 pala dagoeneko. Oso goian jarri dute langa bai arraun lagunakek eta baita Tolosaldeak ere. Eta hor da, garbi orain Orio, berriz ere errekuperatzen, 11 segundora da une honetan, eta beste 270 metro ditu Tolosaldearen zenbakietara hurbiltzeko. Une honetan Zumaia ere ohorezko txandakoa litzateke eta tartea nahiko handia da. Orain ematen du segurutzat jo dezakegula Ibon. Zumaia ere ohorezko txandan izango dela bigarren jardunaldian. Oriok 5 segundu atera dizkio Zumaiari, baina Zumaiak oso urruti du urrengoa, kasu honetan Astillero. Eta 29 egin du arraun lagunak. Momentu honetan Orio arraun lagunak baino 11 segundu gehiago erabiltzen ari da eta Tolosaldeak baino 2 gehiago. Azken txampan Oriotarrak. Horta Orio. Txanda bai, banderari begira ala ere, urrutitxo. Bai, Orio 10 eta 29. Tolosa baino, segundo horretin bat gixen. Zumaiak, bigarren postua. 4 segundo gehiago. Ibaika 3. Eta orantxe, Hondarribia. Bueno, denborei errepasoa. Arraun lagunakek lehen txandatik 10 eta 29, Tolosaldeak 10, 29 eta 20 segundu erdi bat atera dio Tolosaldeak Oriori, 10-0-0ko galera Tolosaldeak Oriorena behin-behinekoa, beste 67 euneneko, 10 eta 67, laugarren Zumaia, ohorezko txandan, gaur 10 eta 44, garailaren gandik 15 segundora. Astillero,
bosgarren 10:53, 6. Donostiarra, gero txanda honetan aritutako Ibaikak 10:57, Donostiarra baino 3 gehiago, eta Hondarribia azken tokian 10:58, 29 segundu terdi galduta ia minutu erdira. Hemen hori jotarrak ustu dira, txanda irabazi dute, baina banderari begira urrutitxo aukera. Banderari begira aurrera pauso galanta arraun lagunak. Izugarria eman du, 10 segundo eder baditu, bate daki urrengo igandean ze baldintzetan jokatu beharko den estropada, kale sosketak ere zer ekarriko dion, baina seguruenik kuadrilako itxaro pentsuenak ere ez zuen bere kinielan jarriko bigarrenari 10 segundo. Sinatu egingo lukete, hasi aurretik. Seguru baiet. Sinatu egingo lukete, hasi aurretik. Miguel, Zumaia, oso egun seinalatua, sartu zen bezala sartu. Demoraldi borobilari dira egiten, eta begira. Aste azkenean ez, baina gaur bai. Gaur kumplitu gaur estropada bikaina egin dute. Bueno, hori borobilduta, 10:40 denbora eman diote. 10:40. Hementxe ditugu denborak, bi txandetako denbora kontuan hartuta, lehen jardunaldiko zailkapen hause da. Arraun lagunakek 10:29, Tolosaldea 10 segundora, Orio 10:84, Zumaia orezko txandan izango da, gaur 15 segundu galdu dituelarik. Eta kontsolazio txandarako, 5. Astillero, 6. Donostiarra, 7. Ibaika eta 8. Hondarribia. Zurea da hitza, Eritz. Halaxe da, gurekin baitugu Oriotarren patroia Maider Etxaniz, zorionak eginiko lanagatik. Eskerrik asko. Maider, kanpotik behintzat bi pelikula ikusi ditugu gaurkoan, brankaz asko sufrituta, korronteak asko heldu, eta, bueltan poparean behintzat zertxo bait gozatuaz, ez dakit hortxopatik nola ikusi duzun eguna? Estropada bikaina izan da, hasieratik bukarara, haize aldaketa eduki dugu, bai juteko eta bueltatzeko kontran izan dugu, hemen batez behin akuariumeko babesartuta islakin batea haizea kontra entzon guztiz, orduan, estropada oso nahi izan da. Erreferentzialdetik entrantzaileak ez dakit, brankaz eman dizun, ziaboga parean 16-17 segundu galduta zineten, ez dakit nola kudeatu duzun, jakinda, informazio hori zure arraularintzat ona etzela. Banekin haizea justo aldatu intzula, etziela ez denbo oso errealak, bueltan rekortatzeko aukera asko ukiko genitula, bueltan okerrez bano zazpik enduizkiogun ere referentzian arabera, orduan pozik indako lanakin, bestetan datian jokatziak handikapoi daka, eta Zailkatze estropaden esan zidazun, Orio bandera bila zetorrela, orain 10 segundo eta 85 eunen okerrez banabil, alde handia da, jakinda gaina, lehenengo postu horretan, ligako txapelduna dagoela. Alde handia da bai, urrengo igandian gozetiateko ga, onduan ukiko jugu gaina, itxasua manado, eta edo zer posible pasa, eta nik horrekin jarraitzeu, bandera bila guztela, eta horrekin. Ez bada arrauniz da iterzela erlaxatu? Hoi da. Oso ondo, Maider, zorionak eginiko lanagatik, txanda zuena da, datorren igandean, ikusiko dugu, Orio bandera lortzen duen edo ez. Eskerrik asko. 10 segundu betikoa, badira eta ez dira. Astebete falta da, pronostikoak asko alda daitezke, egia da, pronostikoak ez duela iragartzen hemen balditza oso honik, eta olatuekin eta izan daiteke gora bera. Iragarkientzat tartetxo bat Jaun Andreok, eta bere alagara berriz ere zuzenean, Kontxatik! Agur bero bat berriro ikusentzuleok, emakumeen lehia bukatuta, arraun lehen postuan, 2. Tolosaldea eta Tolosakoen patroiarekin dugu Sara Gandara. Alaxe da, Nerea Perez. Zorionak esan beharko dugu, ez da? Ala? Bai.
Denbora 10 segundu atzetik datorren igandeari begira, ez dakit nola zaudeten? Bueno, nik uste gaur estropada oso ona indeula, gu baino gehiago izan dira, eta ez dago ez dut uste ez derrindeun nikola faiatu esateana, así que bueno, gehiago izan dira, eta ez dago gehiago. Eta hurrengo igandai behera, 10 segundu dira, egia da asko dala, baina gu saiatuko geha gure lana ondo iten da, aber suerte pixka dakaun. Nerea, nola aurkitu duzu itxasoa? Bueno, egia esan oso parezeon itxasoa egia da ize asko itezulare bai, orduan, arrauniteko erresa zeon berez, eta gehiago izan dira eta ja. Gehiago izan dira, zerbait egin daiteke datorren igandean eura baino gehiago izateko? Bueno, nik uste oantxe bertan itea dukeun bakarra dela errezatzia olatuk eskatzeko eta berrola irabazte jau. Bizka bat hola lurjota bezala ikusten zaitut, ez dakit 10 segunduko alde horri buelta ematea zaila ikusten zuen, ala zen? Bueno, azkenen 10 segundu diferentzia handia da, ez? Olako itxasoa balin badago nik uste asko dela, baina, itxaso zakarra balin badago, diferentzia horiek gutxigok izatea, ezik, hori, aber suerte dagoen itxasoakin, eta horrei eustea. Eskerrik asko, Nerea, animo. Eskerrik asko. Itxasoa eta itxasoa aipatzen, datorren astebururako orain aurreratu dezakeguna zera da. Ia 2 metroko olatuak daudela iragarrita ipar-mendebaldetik eta haizeak alderantziz ez lukela protagonismorik izango gaur bezala. Haizea 10 kilometrotik berakoa, 7, 8, hori da. Orain duguna, baina hori astebete barru izango. Baina orain dakiguna da, marearen koefizientea badakigu. Eta hori badakigu gaurkoa ez dela izango, Mikel. Netzat hori da gakoa. Bueno, norabideak eta haizea aztergai hemen haizearen gora bera, 2 txanden artean esan dugu, lehenengo txandan 17 kilometro orduko. Baina batez ere lehen biziko luzean putzu egin die, kanpora. Mesederako. Eta gero, bigarrengoan 11,5 kilometro orduko. Baina, gauza ez da bataz bestekoa, baizik eta ze momentutan ufada horiek, ze neurritako kaltea edo nolako mesedea. Bueno, gizonezkoen lehia izango dugu hemendik aurrera izpide, eta lehenik eta behingoz protagonisten hitzak hemen dituzue gure lankideek grabatutako. Ikusi dugu kaliana eta hori, eta ez gaude kejatzeko, tokatu zaigun bezala, eta konzentrauta hemen pixkat, laizte iritsiko ja mutilak bai, eta gerrako listo gaude, amorratzen gaude, eta aber honek gaur bibratzen. Hori jo aparte, nahiko aurkari eukiko ditugu, irutzeit kontxako edizionetan, eta gure helburua izango litzake gure txanda bertan, alik eta estropa txukunen nahitia, eta lehenengotik angertu gauden, ez da izango, baina saiatu behar dugu. Donostiak demostratu dara guztin zehar baitare baino zertxo baik izan dela, gure helburu izan behar luke, berarekin lehiatzeko gai gehan, eta San Juan eta Lekeitu ere txandakide ditugu, eta 2 aurkari handi, maila antzekok, saiatu behar dugu alik eta lan itxukunen egiten, eta gure nahi duen helburu lortzen. Baina disfrutako gero, estropadia eta gero, estropadan urtengo gara dana emotera, eta sari bata, baina guk sari hau aprobetxan nahi dugu eta demostra nahi dugu benetan zein den gure maila eta zer eitzeko kapasa garin eta hori, igual askana geltzuko ara, baina gure helburua da betikua. Kiporen bat gitzien ez atzetik izti eta gehiago badira beto. Naiz daudot, beti juti favoritukaz, azkenien erreferentzi hona dako zu horre albuen, eta hor momentu ondakizu zelan zu ez estropadan, aurretik, atxetik edo eta zerin bizun, azkenien beti da topera, así que, ondo. Tokasaku, hortik geure uneko una moten saiatuko gara, eta geure gerri gaitzen. San Juaneaz eukiko nik usteote hortxe ikia eta eurari irabazteko asmoa zurten gara. Nik uste guretzako beto dela bigarren txanda hoi, azkenian ikusita Hondarribi Lekeitio pixkat gurekin gehiago ibili diala, Donostiaran ikuste pixkat urruti hongo dela, baina eta gero getaia izango zen bestia, pixkat azken aldean fuerte ikusi deula baitare. Orduan nik uste beto dela guretzako lehiatzea estropada hoi, Orio, Bermeo eta Zierbena batekin egotea baino. Bai, du gabe. Betiko mohun, ez da asko aldatzen. Hortako ere hortare ohitu geha,
pixka astea garbi euki eta prestatzeko aukera hori baukau eta ondo jundaztea. Nahiago nuke ligan gutzako izkoa den txanda bat euki, ezta? Ego antzekoa duen, ligarekin antzekoagoa den tanda bat eukitzea, baina ez da tokatu, hori ezin da aldau, eukituko gea, eta kalearekin konforme. Nik uste tego ikutua baukala, baina pixka handik ondar eta aldetik jotzeula, eta beti 3. edo 4. kalea akaso hobeago izan daitezke. Iruditzen zait, gutzako honena dala tokatu segun tanda. Opari bat, eta disfrutatzeko egun bat, daukau maila emate bali madeu, hortxe ongo gea. Hortxe. Oso ondo. Inigo Mercader, Donostiarraren arraunlaria, baina utzita Getariarrekin lanean eta posposik Getaria egiten ari den demoraldia, astezina delako. Bueno, aizea, bapatean esan dugu barealdia, emakumeen bigarren txandan, orain iruditzen zaigu pitin bat gora egin duela berriro, Ibon. Egoaizeak hause baitu, hause da egoaizearen ezaugarria, oso izea ratxeatu eta kapritxoso dela. Bueno, datoak ba. 11:05 gutxitan, izan dugu itxasbera, orain dagoeneko 12 laurden gutxi ere baditugu ura gora eta korrontea indar hartzen, eta niretzat grafiko zoan garrantzitsua, begiratu gora ezkerrera, 104 horrek esan nahi du, zoratuta dabilela natura, haizea, korrontea eta abar. Adituentzat langa 120koa da, baina hori teorikoa da. Hori teorikoa da. Praktikan hau oso handia da, 100-etik gora ikaragarria da. Urtean bitan edo irutan, izango duguna, urtean. Eta, bueno, hau berriz, estropada ere mua, ongi ezagutzen dutuguna, ezagutu datuak bintzapai, begira, hortxe barruan, gaur bezalako egunetan, uarte parean, ondo gutxi, kanala erditik, batez ere 2., 3. kaleetan, gaurko itxasbirarekin, hemen ondo hartzen guruan, ondorik ez, kanpoen nahikoa, ondo 45 horran txotan ere ibiltzen dira, zenbait garaitan, eta bantxa parean, hortxe, 5. kalean, ondo oso gutxi. Olatu nola sartzen den, ipar mendebaldetik, abaniko zela irikitzen dena, badia barruan, eta errepunpakune nabarmena gaur gutxi, ondoko itxaso gutxi dugulako, zeran, hor lehenbiziko kaldeak eta bar, gaur alde horretatik errepunpak gutxi. Gaurko giroarekin kanpoan metro erdiko olatuak izango ditugu, goitik jota oso goitik, metro eskasekoak, eta horra, haizea hegoaldetik, hori ez aldatu, olatuak batez beste 0,8 altuenak izan daitezke, beti ere ipar mendebaldetik, eta zailtasuna bikoa. Hortxe, bikoa, haizeak gora egiten badu, zailtasun hori ere, igo beharko genuke, ufadaren alabera. Kanporantz doazela haizea prankaz, joateko lagundu egingo die, baina 3. eta 4. kaleai gune batean koste egingo zari. Eta hau garrantzitsua. Etortzeko garaian, hor, uarteak babesa egingo dio, 3., 4., 5. kaleari, eta hortik horregatik berdez marrastu du. Eta ura gora datornean, orain bezala, nolabait ere ura sartzen da, igeldo eta uartearen artetik, eta batez ere badia erditik. Kanala dagoen leku horretatik, eta une honetan ura gora datu. Eta korronte ikaragarriarekin. Bildurgarri. Indar izugarriarekin. Bueno, naturak orain ekarritakoa hause da, 2. txandan arituko diren ontzientzat, bien bitartean begira, paseo berrian, jende asko, eta egia esan gaur goizetik antzeman da, zegoela ikusmin berezi bat, eta esan beharrik ez dago, hori joaldetik eta nola etorri den jendea, pentsaten dut Euskotreneko langileentzat gaur goiza bero-beroa izango zen. Bai, bagoia bete eta garai baten Zumaiarrek beteten zuten. Hemen ohitura izan da beti oriotik eta zarauztik eta oinez etortzeko. Hori galdu da. Ni mutikoan itzela gurasoekin bai geu ere, Miguel. Hemen Arraun Lagunakeko zaleak, elkar besarkatzen, familiartekoen besarka da, lagunena, hori izaten da, hor momentu ikaragarria. Argi dago banderarekin itzultzen zarenean eta beste ospakizun bat egiten dela, baina gaur Arraun Lagunakek lortutako 10 segundu horiek nolabait bandera erdi bat behintzat jarri dute Lugainen
baserriko kuadrilaren alde. Aurrera pauso kalanta, eta gauza bat argi eta garbi utzi nahi dut. Orain aste osoan zehar arituko gara, haizea gora, haizea bera, zer egin duen. Zerrendan lehenbizikoa, diferentzia hori lortzeko, Arraunek eman duen maila aparta. Arraunean ari zirela, azpimarratu dugu, gaur ikusi dugula, nire ustez, urte osoko Arraun lagunakik onena. Niretzat harrigarria izan da hasierako txampa. Tolosaldea aldameneko kalean izan da, nola lortu duten bi traineruko errenta dida batean. 40 segundorako 2 segundu ziren, Mikel, minutu osatzerako ia traineru bat. Hasiera ikaragarria izan da benetan, ikusgarria. Eta hor dituzue, Arraun lagunakeko kirolariak orain lehorreratzen, kontrola, bisaketa eta abarreko gauzak egiteko, baina hauen aurpegia ikusita, nekea bai eta irifarre galanta ere bai. Une honetan, kuadrilla honetako partaide guztiak ia garaile sentitzen dira. Bai, aurrera pauso galanta eman dutelako, hauek irabazi dutelako, badakite, oraindik ez dutela, ezertxo ere lortu, bandera astintzeko, eta olimpiadetan ere urrea jazteko, helmuga marra zeharkatu da, eta oraindik asko falta da, ikeragarri falta da, baina aurrera pausoa ukaezin da. Arraun lagunak palmaresean 3 garaipenekin da, goitik 5 garaipenekin Galiziarrak, 3 Galiziako selekzio bezala eta Herrias Baixas elkarte bezala beste 2, guztira 5. San Juanek 5 bata besteren atzetik 2014tik 18ra, Oriok 3, 2019, 20 eta 22an, Arraun lagunakek 3, 21, 23 eta 24an, eta Zumaiak 1, 2013 urtean lehen euskal taldea izan zen Galiziarren nagusitasunura apurtzeko gai suertatu zena. Bueno, emakumeen lehia aztertu dugu, goitik eta behetik, eta egia esan ikusgarria izan da. Gero, bigarren txandari begira ere, euki dugulako zalantza hori, ez? Hasieran Orio segunduak galdu eta galdu, gero momentu batean errekuperatzen ere bai, eta esaten duzu, noraino helduko da hori, noraino? Minutu terdian, Mikel, Oriok ziaboga hartu, eta lehenbiziko minutu terdian, 4 segundo errekuperatu dizko. Proportzio horretan, 12-13 errekuperatu beharko lizkioke. Begira, Zumaiarrak ere, haien kuadrilla bultzatzera, eta hemen itsasoaren indarra egia esan gaur haizea da, albiste nagusia, eta hemen berriro, behin eta berriz begiratzen dugu tarteka ez baiak eskaintzen duguna baizik eta kanpokaldean zer dagoen, banderekin eta ikusten dugu haizeari dela, une honetan 17 kilometro orduko hori da haizearen abiadura. Berriro ere gora egin du, izango nuke. Berriro ere gora egin du. Bai. Hori hemen bertan ere, gure komentarista postuan irterako balitzen parean, gu udaletxearen parean gaude, zuek kokatzeko, azkar antzeman dugu aldaketa, han 2 aldiz gehiago antzeman dugu. Eta halako giro alrebezekin, aldakorrekin, oliarrek favoritoek zer nahi izaten dute, elkarren ondoan. Txarra baldin badira baldintzak, guztientzako berdinak. Hori da. Hau barruko bigarren baliza da. 7-8 minutu falta dira, gizonezkoen lehia azteko, lankideok ondo iruditzen baldin zaizue, aurkezpenekin ere hasiko gara. Kale zozketak ekarri diguna gizonezkoen lehiari begira, Zierbena lehen kaletik, bigarrenetik Getaria, 3. Bermeo, 4. kaletik Orio. Zozketari dagokionez, bai Bermeo eta bai Orio pozik egoteko moduan badira. Gero bigarren txandakoak, lehen kaletik Lekitzarra, bigarrenetik Hondarribia, 3. Donostiarra eta 4. kaletik San Juandarrak. Hau da irudia, hemen nola pasatzen diren klubetako ordezkariak eta molatxoak ateratzera. Gorostiaga. Bai. Zaku batetik klubaren izena eta beste batetik zenbakia ez pentsatu bakoitzak bere ateratzen duenik, baizik eta klub baten izena eta beste poltsatik ari dagokion kale. Mikel, eta gizonezkoen kasuan, distantzia bikoitza denez, kalearen garrantziare esan nuke bikoiztu egiten dela. Alegia guztiek 3. 4. nahi dute etortzeko, baina orain 4. kalearen onuraren benetako dimentsioa orain gizonezkoen txandan gehiago sumatzen da. Barrurantz, distantzia bikoitza delako. Nanemometroa. Bai, hori finari da lanean.
gureak 17 kilometro orduko. Eta bagoaz eskifaiak aurkestera. Lehen kaletik Zierbena, Dani Perezen kuadrilla, Aitor Lazkano, patroilanetan, eta zailkatze eguneko eskifaia kontuan hartuta, ez dugu gora berari. Hori da, bueno, Mikel, iruditzen zait inor ez gaituela, harritu, gaur Perezek ateratako ontziak, Palazulos aurrean, baina estropada iazteuka ero bat jokatu du, Bilanustre laugarrean, egitura horri eutsi egin dio. Horrak ondar bera, urduri asko. Bai, Ribasena aipatu behar dugu, etorri zen azken orduko bezala, eta azkenan tostaren jabe eginda, egun garrantzitsu honetan. Eben Getaria, Jon Larrañaga prestatzaile, Una Seizagirre patroilanetan, hau da kuadrilla. Jokin Aizpuru, aurrekalari, bueno, Niko ere ikusi izan du gorten behin baino gehiagotan, Aimar Iraola bostetik. Okerrespanago Niko zelkatze saioan bera joan zen. Bai, joan zen aldaketak, Anje Etxaniz 6. tostara, Gorostiaga 5. Lauti 5. manda, Andonia Torrasagaztik, gaur beste, bueno, 3. ekarri du. Bueno, iruditzen zait, behar bat da, denei estropada eman gote dien. Bueno, hori gaurko emaitzak ere baldintzatuko du noski. Getaria, beraz, 2. kaletik, 3. kaletik Bermeotarrak, Salzamendi prestatzaile, Inigo Larrinaga patroilanetan, eta kupoen mugari gabe. Bai, bueno, Mikel denok espero genuena. Nola baitere azkena ligan atera zuena, baina aldaketa bat eginda. Galizian baborra hausia atera zuen, baina tabero lehorrean utzita gaur Iñaki Goikoetxea, hortxe espaldan, eta estriborrean azkeneko aste luzetan bezala, Calleja espaldatik, eta Bernardez hanketik dela egitura horri. Zailkatzeguneko kuadrilla. Eta zailkatzegunean, Bermeo, askarrena izan zen. Eta 4. kaletik izango dugu hori jo, eta hemen bai, egin ditu mugimentutxo batzuk Iker Zabala entrenatzaileak patroilanetan, Gorka Aranberri handia. Eta, bueno, ondarroan lehenbiziko aldiz egintzun nolabait ere indartxu astunenen aldeko apustua baborrean, Zabala hanketik jarrita, Ander, bueno, gaur nolabait ere denok ulertzeko, Martxel Aldai espaldatik, Aldape, Ibon Arruti, aurrekalari, estriborrean hortxe ibili dira 2. tostan, Adur Tapia eta Joseba Aristi, gaur Tapiaren aldeko. Tapia gaztearen aldeko apustu. Nik esan behar banu, daturik jakin gabe, daukan indartsuena atera. Batioi begira eta... Hala ematen du, bai. Eta harrigarria da, Ander Zabalaren nolabait gaitasuna, tosta ezberdinetatik aritzeko eta nolako joko ematen dion horrek bere entrenatzaileari. Ez dezagun ahaztu, Ander prestatzaile fisikoa dela gainera. Hori da, hori bertan prestatzaile fisiko izan dabilena, aurten. Bueno, begira bandera, begira izea. Ego mendebaldetik. Une honetan 17 kilometro orduko. Azken 5 minututan hortxe egonkortuta dago. Gaur jendeak zerrati nahi zituen 3. eta 4. kaleak etortzeko direlako batez ere hobeak. Korronteak handik putz gehiago egin dezake eta batez ere babes gehiago izango dute 12. minututik 15-16. Ateratzeko berriz 3. 4. teorikoki ez dira honenak, baina arraun lagunak nola atera den ikusita, pentsa teoria non geratu den. Hor jotarren horrua. Bueno. Gero beste kontu garrantzitsu bat, emakumeen lehia itxasmila bat eta erdira da, eta gizonezkoena 3 itxasmilatara zerbait gora beraren bat, erne. Epaila. Vale. Están dentro, Ara. Hori 3 segundoko. 3 segundoko zigorra. Por las toallas. 0 kaletik sartuta ibili direlakoan edo. Bai, baina Gorkak ez da albiste ona. 3 segundoko zigorra. Un plan. Zuten dugu azpitik, Bai. arteko komentarioa. Ez da aldatzen ez. Eguneko lehenbiziko albiste txarra. Arraun egin behar. Amorru handiagoarekin jarruteko. Gorkari ulertu diot, zodiaken gatik. Están todos los barcos dentro.
en la calle. En la 4. Bai, begira, Gorka, orain txari naiz ikusten. Han kanpo kaldean. Begira, orain, eta lasaitasunetik, Eta zenbait garaitan da, zenbait gairekin erakusten den zorroztasuna edo zorrozkeria ez aplikatzen beste batekin. Horrek zutu egitena. Oso kritiko naiz horrek. Ez dut bezaten, hori, Zodiakarekin 0 kalean ibili bada, uste dut horregatik dela, 3 segundu, hori dio araua. Hori araututa dago, bai. Etan boskarren kalean da biltzen nahiek? Jakin da izak nondik sartuko dituen? Ontzia badatoz, epaileen deia jaso dute, gogoratu lehen kaletik Zierbena, hor dira, hor kanpo kaldean, ari diren horiek, iraguazaleak, epaileak hor orain, eta antolaketako ontziak, zale horiek aldentzen. Eta hor dauden lekuan aizeak une oro barrura sartuko ditu. Eta baldegu zer den, Mikel, esan eta alferrek. Urtea joan eta urtea torri. Eta osasuna daukagun eta urte luzez bizitzen garen, baina ni etxitanago, hau horrela izango dela. Hemendik urte askotara etorri eta horrela ese jarraituko dira. Bueno, hau ez da futbol zelai bat, ez da kiroldegi bat, hori ere ulertzen dugu. Hemen itxasoan dugu, lehia eta antolaketa aldetikan ere hori ez da erreza. Erne, ditugu, gorri semaforoa, bai berdea! Azira Jaun Andreok txanda, lehenengo txanda! Zu batean aterako dira, Eta gaur hasierako txampa hau, iruditzen zait, luzatu egingo dutela denek. 20. segundua bete da, epailearen bandera txuria bera. Hemen lehia, horiok segundu bat aurkariei. Zierbena, Getaria eta Bermeori. Zierbena eta Getaria elkarren gainera, Iruditzen zait, Getaria, begira, estriborrera joan dela. Zierbena torri, badorra aldera bezan. Begira, Mikel, Bermeo kaleari eutxiz, Legez doazo. Kuxaizea, 12, 13, 14 kilometro orduko, hori da izearen abiadura une honetan. Horiok minuturako 2 segundo Bermeori asko iruditzen zen. Bermeo aldameneko kaleti doala kontuan hartuz. Hasierako gorra hori jotarrek. Eta horiok nola bilatzen duen hor. Bai. Ababorraldera, babesa edo, bila eta hortxe sartu du. Momentu segundu bat Zierbenari, Getaria eta Bermeori 11 bat, 3 segundu. Asko iruditzen zait, Mikel, minutu terdirako, Bermeori 11 bat, Getariari ere bai, Zierbenari 2 segundu. Bi Zierbenari, Arraun Lagunaken hasiera gogorra, eta hemen ere hasiera gogorra hori jotarra. Uste dut Getaria bere kalearen estriborreko aldea ari dela bilatzen. Epailea hortxe kokatu da tartean. Ongi, azten dio Zierbenak. Begira ritmoa, 42 palada horio. Denak, bigarren minutura, hau esan nahi nuela. 40 paladan. Laurak. 40 paladan doaz, laurak, kanpoan asentatuko. Argi, Bermeo 4 segundo galduta. Hasiera pitin bat keskagarria bada hori, Zaltzamendiren mutilentzat. Eta Getari alderantziz, 3 erraldoiekin hor burrukan, Getariarra. Mikel, beste harrituta, begira. Erne aitzea, 22 kilometro dut. Baina begira, teoriaren kontra, Orio Boskarren kalera, Bermeo 4. Behar bada bidegaltzeak eta gero zera egiteko, deribarekin, behar bada jakinda aizeak hemendik jotzen duela eta zabalean eramateko. Erne Zierbana, hori horren gandik segundu bakar batera. Zierbenak sailkatze saioan oso errojupeko ona egin zuen. Gero izan zuen gora bera handia Lazkano patroiak, ontziaren kontrola galdu eta hor segundua joan ziren, baina saio ona egin zuten. Eta Getaria bera ere, badian hortxe galdu du 2 segundo, eta orain abiadura horretan txedo. Getaria eusten ari da, txukun, Bermeo 4 galerarekin,
ea orain, kanpokaldeko lehia hortan zer gertatzen. Begira, Zierbena, 37 paladan, hau albiste hona da Zierbenaren zen. Zani nuke, asenta dute ikusten delako presari gabe. Entrenatzailea entzun behar dugu, Dani Perez jauna, Zierbenakoen prestatzailea. Aitor, minuto 3 de regata a 1 de Orio. Bien, mantén. Bueno, Mikel, Mezu garbia, Zierbena lehiarako dator, Erne, Getaria ere, 2 segundura da, Oriok egin du zaio handia, ea orain. Laugarren kalearen gunerik txarrena niretzat estropada osoan, hause. Urrengo 2 minutuetan. Bantxarriren gainean, horazko heltzen du, ondorik ez delako. Gero libratu daiteke kale hori. Momentuz Orio eta Zierbena parean, gero Getaria 3, Bermeo 5. Ja, Bermeo nola kudeatzen duen hau, Argi Getariarekin ere, esan eta esan ari gara, inork ez dakiela non dagoen, talde honen langa goitik. Chavales, momento bueno. Ara, hor Karanberriren abisua. Bat! Eta bi. Tas! Ahora, golpea. Tas! Tas! No rebotar. Acaba. Getaria, eta haien estriborrean Zierbena. Sigue! Nola heltzen dio estriborrari, Irteran eta Uarte parera, horre mandu egurra hori jo, oso zarrera ona. Orain tarteak egon kortu edo, bai. Ea zer gertatzen den orain kanpo kaldean. Lau segunduan, lau ontziak, Bai. Eta Bermeok Bostera ibili da. Kalera izan du, baina orain, lau ontziak abiadura berean doaz, kanpoan. Orio, uera pasatzen. Bermeo 29, Oriok ere 29. Getaria sentatu, 37. Sigue cogido adelante. Zierbena erasokor ikusten dugu, Orio eta Zierbena estropadaren buruan. Dani Perez entrenatzailearen mezua oso garbia izan da. Eman dio datua, baina emateko moduan antzematen zen, posa eta templea. Bai. Parean orain Getaria eta Bermeo. Mikel, etorrerako luzea oso fisikoa. Asko ari dira jotzen, erritmo aldutan dabiltza. Aipagarria hor Zierbena, ababorreko hankekoa, Pello López, arrobiko mutila, demoraldi honetan estropada gehienetan ari da bera hortik. Begira, orain dagoeneko laugarren kaleak libratu du, ondo mea libratu du. Bueno, lehenengo aldiz ematen du Bermeo Getaria gainditzeko edo segundutxo bateko tarte hartzeko bidean dela, baina Getariarrak eusten ari ditu. Begira, pixkanaka, erritmoak ere, sentatzen. Ahí, sigue de favor. Va, espalda. Azkano, entzuten duzu. Espalda, vamos, dale, tac, no subir. Ez igotzeko. Zierbena buruan aurreneko aldiz, Bueno, baina Oriorekin parekatuta. Eta Bermeo, kanpoan, abiadura berean. Espalda, tac. Va, vamos, que no baje ese vas. Depositoa nolote daude, Mikel. Batena eta besteena. Chavales, 500 a boya. Aldi ederra hartuta. Informazioa zeak, mutilentza. Dentro y remamos. Hemen gor Karanberri, abere arraularia. Sigue espalda y dentro. Va, tac, espalda. Aurkaria nonden begiratu, lehenengo aldiz Zierbenak segundo bat hori. Getaria 6 da, Bermeo 3. postera. Kanporako luzez zoragarriari diren, Hor kanpo kaldean 25 kilometro, Une honetan orduta. No subes el ritmo. Dani Perez entzun behar dugu berri. Agarra rema. Cabeza fría, vale, cabeza fría. Minuto 7 a la par de Orio. Lo estoy haciendo de puta madre. Seguimos ahí. Sigue agarrando.
Pozik dago, mesua ere, burua hotz. Eta Laskan hori, 3 aldiz zaitu diot, 37. Beraien erreferentziazko ritmoa hauxe da. Bueno, Getaria pixka bat atzeratu zaigu, sufritzen hor, Bermeok segundo bat galdu du, Getariak 2. 100 metro, balizara iristeko. Larrinada. Bernardoz eta Kaion, erritmoa markatuz Bo Bizkaia traineruan. Ziaboga oso zaila dago, alrebesa, haize klase honekin, Hemen unasa izagire. 1 metro. Zirbenak eta Oriok hartu dute, hor bukaera hortan beste segunduren bat alde. Handa, Zirbena eta Orio aurreti. Palazuelos eta aldape, Zirbena joan bezala eta Orio ere bai. Biak ere oso zabaletik, ez da? Bueno, hori arriskutsua da, hor baliza hoien egitura, badakigun olakoa den, 9-0, 9 bientzat, 9 eta 15 Getariari hartutakoa, Berme hori 9 eta 17. Maniobra ostean, Zirbena eta Orioren artean, segundutxo bat bi. Bai, dantzan ari da, Zirbenaren aldeko datoa, ea zer diren Dani Pereze. Bi segundo, Zirbenak Orio. Cabeza fría. Ataca para salir. Me cago en Dios. Kalea irabazi dio, Zirbenak Getariari, hori oso garrantzitsua. Oso baliotsua. Beste segundo. Zirbenak Oriori 2, gogoratu Oriok 3 segundoko zigorra ere baduela. 0 kaletik beroketa lanetan jardutegatik, Bermeo zazpira da, Getaria orain sufritzen 9 segundoko galerarekin. Eta nahi izan ezkero. Egira Gorka, Miguel. Aranberri, Boskarren kalera babesaren bila. Larrinaga ere bai. Danak estriborrera, Bueno, Zirbenaren txat, Miguel, aukera oso egoki egoera da. Itxura oso polita hartu du. Orain 2 segundo dituelako alde, eta Oriok 3ko zigorra ere baduelako. Eta beste kontu bat, 4. kalea, gaur, ona izatekotan, hemendik aurrera izango. Islak eskaintzen duen babesaren. Izatekotan, 12-13 minututik, uarte egin. Horta, Zirbena, eta Orio, estropada eremuaren 2 ertzetatik ari dira. Bermeok hartu dizkio baita ere 4 segundo Getariari. Ez dira txarrak, igual. Eta Orio eta Bermeoren artean 4 segundo, 4 segundo estropada osoan. Horein 5 joan da baina. Bueno, Zirbena eta Orioren artean orain ematen du Orio hurbildu dela edo, segundo bat bi dantzan dugun GPS. Ez dut esango kinkalarrien ez da gutxia hori gero, baina Orio favorito nagosia etorri, kontxa irabazteko zera guztiekin, 12 minutura, eta, bueno, horretxe segundo bat, bi atzetik. Burruka badago. Haz el caso, apuesta. Cambia, Miguel, cambia. Begira, hankekoari aldatzeko, Acá. Sigo la larga. Parean orain, Zirbena eta Orio. Ai! Sique. Orio Boskarren kalera. Orain, berriro esango dut. Orain hasi daiteke, nolabait ere, kale Oriona egiten. Arriba se quedan que sí. ¡Dale, chicos! Miguel Oaindek, apuesta. Hemen kanpo niberdu bina. Bermeo 6, Bermeo Ziabogan 8 zen, eta orain 6. Dani Pérez, aurrera. Es la ola, Payolita, hay que aprovecharla cuando entre, pero sin perder bloque ni remada. Bere lehentasuna garbi markatzen dizkio mezu guztietan, Arrunketarik ez galdu, Hau da zaioa, jota. Getariari da orain segundoa galtzen, eta Bermeo hortxe mugan dago, Bitraineru galduta. Lehenbiziko 3 minututan galdu du. Hori da. Orain onenen abiaduran doa. Hori da. Bigarren luzean,
hasi direnean Bermeo zan 8 segundora, Ziabogan, eta orain 6ra. Hor dago. Espaldiko partez, Orio aurretik jarri du. Branka aurretik sartuta. Hemendik kuartera da, nire ustez, Orioren aukera hor dago. Hor dira Bermeotarrak baita ere. Bermeok ez du gehiago galdu. Orio eta Zierbena parean ditugu orain. Getaria 13 segundo. Begira, Zierbena orain, erritmo altxatuta orain bai, Dani Perez eipen eta berez, erritmorik ez igotzeko. Ea orain, igotzen duenean, nola erantzuten duen, blokerik galtzen duen ez duen galtzen. 14. minutu, estropada hasi denetik. Orio eta Zierbena lehia oso zorrotza eta orekatua mantentzen ari dira. 51 bat palada. Ikusteko hobea jokatzeko baina. Bai, horixe. Izugarrizko markaketa dago hor, bien artean ja. Acaba. El equipo sigue concentrado hasta meta. Vamos a hacer la avería. ¡Dale! Ara. ¡Fíjate, Simón! Dani Perezen hitzak. ¡Con ello! ¡Siga agarrando! ¡Siga agarrando! ¡Siga estribó! Se tiene que sentir el poder de los centros, El poder arrancando, hay que arrancar más. Zaldiak, erdiko gizon indartsuak eskatzeko, hori da bere agindua. Segundo bat, orain bi, Oriok Zierbenari, hor dago dantza. Hemendik uartera. Getaria asko sufritzen orain, Getaria 16 segundoko atzerapenarekin. Baina Getariarrek burua galdu gabe jarraitu behar duten lanean. Oraindikan 15 minutuko lana eginda, segi egin behar da, 1100 metro falta dira helmugako balitzara iristeko. No va rivaliza. Acaba. Ritmo gehiago ez, 39 palat erdi badira. Oriok Zierbenari bi. Ea orain Zierbenak, ikusirik Oriok ontzi bat sartzeko zorian dela, ea orain. Luz egiten da Mikel zuzengune hau, helmuga marraino, 1000 metro dira. Bermeo ere estutzen ari da, segundu gehiago ez galtzeko, Getaria 17 da. Bueno, Zierbena eta Orio parean ziren, maniobra garaian. Gero Zierbena pixka bat aurretik ikusi dugu, orain Orio atzetik aurrera. 2 segundu Iker Zabalak prestatutako koarrilaren alde. Salzamendire mutilak zazpira. Begira, lehenengo aldiz Orio Zierbenari orain 3. Ontzi bat. Santa Clara uartearen parean dira. Era bat boskarna bilatuz, Larrinaga ere bai. Estrigorraren gainera. Bermeotarrei bi traineru. Oriok 3 segundoko zigorra duela kontuan hartuz, oraintxe parekatuta izango genituzke. Ea Zierbenaren erantzuna nolakoa den. Hau da zaio, hau. Oso gogorra. Kontuan hartuz gainera estropada eremuaren bi ertzetatik ari direla, baina ikusi Zierbena nora joan den, Zierbena orain 3. kaletik ari da, Bermeo 4. kalearen istriborrera joan da, eta Orio 5. kaletik. Getaria, une honetan, 20 segundoko atzerapenarekin. Ontzi bat, horixe, Orio eta Zierbenen artean. 2 minutuko lana, Baian sartuta. 24 palada Orio. 17 minutu eta laurden lanean hasi direnetik 43 hor duzue datua. Gogoratu gure berrikuntza ederra dela hau, online duzue, ontzi bakoitzak duen parada kopurua zuen pantailetan. Orio ematen du 4. segundu horren bila. Gauzatzeko zorian dela, Zierbenak eusten dio, 3 segunduko diferentzia dago hor, Bermeo 8. Bermeo asko sufritzen ari da, baina eusten, erori gabe. Ea ba. Argi, kronoa. Kronoa izango da harrigarria gau. Harrigarria hona. 0-5 orain.
250 metro falta dira. Bermeo oraintxe gehiago sufritzen badian, zazpitik bederatzira. Ez utzi ezer, begira, hor dio Gorka. Ez dutu eta ez dutu. Urte osoko ritmorik altuenean nabarmengo. Orio 45 makina zutan jarrita. Ze blokeri galdu gabe Zierbena, Zierbena erantzuten ari da hor. Nola erantzuten? Getaria 23 galduta, Bermeo bederatzira, Orio Zierbenari 3. Azken 80 metrotan! Ontzia pasatxo. Jaun Andreo! Iker, ze denbora, emeretziti bera! Emeretziti bera! Hortxe. Emeretziti bera! Marka ezin hobetu, baina ikaragarria. Bigarren marka historiakoa. Bai, 18:56. Bigarren Zierbena. Bai, Bermeo. 3 segundora Zierbena, Bermeo bederatzira. 18:56 behin-behinekoa. Eta oraintxe Getaria 23 segundoko atzerapenarekin. 18:53ko marka hori Bermeotarrena da. 2017ko lehen jardunaldian egindakoa. Hori. Vale. Mutilak. Zenbat. Arnazari buelta eman ezinik. Esku horiek, Ibon. Centésimas delante o detrás. 17 eunen. Aurretik. Buena. Sin arnasik ekarri oraindik. Sin arnasik ekarri. Zierbenakoak. Begira. Kriston estualdia. 17 eunen. 17 euneneko Oriok Zierbenari. 18:49 eta 13 Oriok, 18:49 eta 30 Zierbenak. Tontokeria dirudi, baina aurretik 17 irabazten duenak badaki, Mikel? Aurretik iritsi ezkero, bandera irabazten du. Eta euskeria da, Begira ez, 10 eunen ara. Orain borobildu dute. 10 bakarrik. 18, 49 eta 20. Erne, Zierbena agertzen da hor goian, Zierbenaren alde. Zierbenaren alde. Zierbenaren alde aldaketa. Zierbenaren alde. Zierbenaren alde. 18, 49 eta 26. Oriok 18, 49 eta 16. Bideo finisharekin egokituta, kontutan hartuz, Oriok 3 segundoko zigorra izan duela, orain Zierbenaren alde dugu sailkapena, 10 eunen hori 6 segundo Bermeori eta 20 segundo Getariari. Jaun Andreok iragarkietara egin beharko dugu salto dira batean, berehala bigarren txanda. Kontxako banderaren 130. edizioaren bila, leia gogorra bandera bila, Jaun Andreok, Zierbenak denborarik onena 18, 49 eta 26, 10 eunen hori. Orio uretan azkarrena izan da, baina 3 segundoko zigorra jaso dute. Ibon, 2 zodiak izan dituztelako, beharretzen lekuan 0 kalean. 3. Bermeo 6, 4. Getaria 20 segundora. Aurrera, Eritz Hernandez. Bai, gurekin baitugu Oriotarren patroia Gorka Aranberri, bihotzari orain dikan ezin buelta eman da. Haze sua, haze egurra, bai joan da, bai etorri Gorka. Bai, eta hoi arraunen ez dut laitenik. Ez oso gaizkitu deu. Estropa demo ikusi besteik ez dago. Ikerrek 18, 55, 16 kontatu digunen olako aiziak gainea, bagenik egun juten azkar jungo ginala, baino etortzen asko eltzezun eta olako denborak asko esan nahi du. Gorka, urteko zita,
eta urteko zita hasi aurretik, 3 segunduko zigor hori jarri dizue, komunikatu dizue, ez dakit hori mutilen burutan nola kudeatu daiteken, edo entzun zaitu esaten denak berdin jarraitzen duela, baina ez dakit horrek amorrarazi egiten duen arraunlaria. Bai, eta burua buelta emate jo, azkenen nik banekin, beroketatik banekin ikarren izan dit, baina mutilak burua txurin amar du, eta jueza etorrita salidan esatizunen bandera hori jatea eta penalizazio idagazula, bizkat burua martxan azteia, salidago minutua falta zaizunen. Eta, bueno, ondo da jakitia, baina, bueno, zantzillo sartu bali maigura sartzeko izango zen, eta listo, onartu inberda, tragatu inberda, eta hortxe gaude. Lanean, 0 kalea bila, 0 barkatu ez, 5. kalea bila, bai joatekeran da baita bueltatzekeran ere, ez dakit, haizearen babes hori, irlak ematen duen babesaren bila? Bai, iruipena bintzat islak, mendebaldetik zitoren haize horrek, babesa sartuko gote ziguneo, baina korrienteak handi da biltza eta ez dezu asmatzen zerrekin asmatuko zuen. Orduan, bide galtzea handikin gabe, gure kalen barrun hortxe bilik gala iruditzen zait, bostea igual arramatu gara momentu maten, baina bide galtzea handikin gabe, idea zan, junta etorri, bide motxin arbatzia. Asko guzti zuten gaur horiok egurrean erre irabaziko zuela bandera, santzioa tarteko, hau gehiago estutu da, hemen erlaxatzerik ez dago, bigarren jardunaldian ere zu atera beharko duzue. Bai, eta 3 segunduko bentajak injun balin baginan, ez dira bentajak. Dan aldeko eukitzia hobia izatea, baina zentesimetan gaudenen aurretik balin baginan atzetik izan dare, eta alaxe gaude, bigarrengo igandea opzillokin aldatzea, opzillo realakin, eta bigarrengo iganden irabazteunak eramago bandera, eta aste honetan beste duerkai beste buelta bat eman, eta urrengo iganden prestetorriko gehiago bandera bila. Osondo Gorka, eskerrik asko eta zorionak eginiko lanatik. Eskerrik asko. Bueno, zaleak, alde guztietatik estropada jarraitzen Jaun Andreok, hemen datua, 18, 49 eta 26 zierbenak, 10 gehiago hori jok, 20 minututik bera, jetxitakoak, orain arteko historia zabal honetan, 3 arraun elkarte bakarrik izan dira. Hortik atera kontuak zein baliotsua izan den gaurko lehi hau. 2017an Bermeo 18-57, 2017 Hondarribia 18-57, 2006 Castro 18-59 eta 84. Hau izan zen 20 minututik, o 19tik bera jetxitako lehenengo aldia. Gaurkoa, Oriorena, historiako bigarren marka izango litzateke? Zigorri gabe bai. Bueno, Jaun Andreok, guazen bigarren txandarekin eta aurkezpenarekin Ibon, lehen kaletik lekitxarra osertza aldai prestatzaile Iñaki Goikoetxea patoilanetan. Bueno, aldaketak udara osoan bezala 6. eta 4. eta barkatu 3. tostan, Kenpa Arantzamendi, Mikel Juanes eta bar sartu dira, eta Diego Otero, Babor 3. tostan. Hemen Orbainan ozen mutilak, Hondarribiarrak, aurten kuarrila eraberrituta. Hori da, hemen begira, azkeneko bolaran, Kamarero, Ibai 3. tostan darabil, garro aukera begira, Matxin Kolasentzat, Beñat Alkain ere bai, Xabi Olaskoaga, bigarrenentzat gaur hemen, Kontxan debutariak ere baditugu, ama Guadalupekoan. 3. kaletik Donostiarra Igor Makazaga prestatzailea Arkaiz Diaz patroilanetan Torrekoa bigarrena traineruan. Bale, eta hemen behar badatik igarriena, Loi Arte eta Jauregi, Arrobiko biak kanpoan utzi dituela Igor Makazagak. Gaur albistea da, Palda eta Patroia Arkaiz Diaz direla Arrobiko mutilak. Bueno, eta 4. kaletik Arroxa, San Juan Darrak. Bueno, Joseba Fernandez hori da, eta Josebak bere burua utzi du kanpoan, eta begira, gaur Imanol Larregi, aurrekalari, Oier Mugertza, 6. tostan, estriborrean Mikel Etxabe eraman du aurrera espaldara, nolabait hanketik zera indan, Makazaga hankatik jarrita, ohiko aldaketak hauek ere, urte osoan zehar ikusitakoaren arabera. Bueno, Laura Prest ez oraindik San Juan ez dago egoki kokatuta. Hortxe dira San Juan Darrak. Semaforoa Keinukarri. Haizia iruditzen zait, gora ez duela egin. Oraindik semaforoa dantzan. Labontziak pronto. Argia noiz aldatuko zain.
Epaileek oraindik badute hor nabarduraren bat zuzentzeko. Tentsio handia kirolarien artean. Baina semaforoa hor nonbait, epaile jauna. Dugu oraindik. Gorri! Orentxe, bai berdea! Balekoa. Hasi da txanda! Hasi da bigarren txanda! Erronka zein da? Erronka alik eta zaiorik onena egitea kontuan hartuz lehen txandan izandako denborak. Bi kuadrilla emeretzitik bera, Bermeok emeretzi 0-5, Getariak emeretzi eta 20. Getariaren denbora bera, San Pedroren errekor historiko hartatik emeretzi eta 23 hortatik bera dago. Eguna gaur... Egun azkarra. Ikaragarria, oso azkarra. Eta egoizi hauekin, Egoizi hauekin. Bueno, Hondarribia Donostiarra eta San Juan parean, Lekitxarrak 2 segundo gehiago. Hor da San Juan! Posak txolatzen, Mikel. Baina Lekitarra bezala xe bai. Pozik bai, baina ona ez gatoz, ez saria bizitzera, ez paseatzera, ez lehiatzera. Lehiatzera biontzia. Lehiatzera eta gero entrenatzaileak ere zenbat erabaki hartu behar dituen. Ezin du bilotza bakarrik erabili, burua erabili behar du. Kuadrilla, urrengo jardunaldia, zein geratu zen zailkatzen zaioan kanpoan, hori guztia pasa behar du galbaetik eta orduan hartu erabakiak. Eta ez da erreza. Hondarribiak segundu bat Donostiarrari, Lekitxarra Laura, konparaketa egiten badugu, aurreko txandakoen atzetik dira. Hondarribia Orioren atzetik estropada puntu hortan, 5 segundu gehiago erabilita, Donostiarra 6, San Juan 7, Lekitxarra 9. Diferentzia handiak horrela azteko txanda batetik bestera. Bai, oraingoz behintzat. Lehen txandako lautraineruen irtera harrigarria izan da. Azken kronoa ikusta besterik ez dago, ondorioak ateratzeko. Txanda iabazi Orio, ia estropada 15 minutu berroi palatu egin dute. Edo 29 palatu egin. Hondarribia estropadaren buruan kokatu nahirik, Donostiarra lehia zorrotzean, hor burruka bat izan dezakegu, ligan bi kuadrilen errendimendua ikusita, Donostiarra zelkapenean goiti dago, baina ez hain urruti, ea San Juan eta Lekitxarraren erantzuna nolakoa den. Lehen txandako Oriorekin konparatuta hor Hondarribia 8 segundura, gero zigorra tarteko Zierbenarentzat izan da lehen postua, Zierbena baino 6 segundu gehiago erabiltzen ari da Hondarribia. Irtera oso ona, Uztailean egin zituen lehenbiziko estropaderdi oso onak Hondarribiak. Ea Donostiarra, Miguel, aurten ligan bandera bat astindu dute, bai. Behar badak eitxo esate alda bandera irabazteko hautagai, abuztuan ez da honenen oliarren mailan ibili. Inoiz ez dago jakiterik, ematen du koskatxo bat gorago, hori jo garbi dagoela, eta Zierbena ere bai. Zierbena bera ere bai. Eta koska osoa edo hiru laurden, baina pixka bat gorago. 2 segundo bat, dantzan, anemometroa markatzen diguna, 10, 11, 12, hortik gora ez da pasa, txandau jokoan dagoeneko. San Juan posteko galera, Lekitxarra 7. Zer esan duen, bere honetik kanpora doa zela. Hau entzat, saria, esate baterako Hondarribiarentzat, orezko txandan sartzea, ondia litzateke, ziklo aldaketa honetan, eta haba. Hemen datua, orezko txandari begira da Getariak, Getaria lehenengo luzea oso egokia egin du, gero bukaera aldera behar bada, gehiago sufritu dute, eta Getariarrek markatu duten azken demora, 19 eta 20koa, hori pentsa daiteke, horren bila joango direla orain txanda honetako indartsuek. Ez da lotxatzekoa, 19 eta 20, Ez. Vamos a salir. Pasen Bequín. 5 de prueba.
Bantxe utzi nahi, San Juanek, bosgarren minutura, soka eten ez dadin, estropada buruarekin. Burruka ondia, Hondarribia eta Donostiarraren artean, Bosgarren minutua beteko da orain, diferentzia zera da, erritmoa, ikusi erritmoa Hondarribiarena eta Donostiarrarena beti pare bat ziago. paladako gehiago, bueno, hori ohikoa da, Baina luze ikusten da begira, Urtubia bera arraunean, bila ongi joan ez eta bar. Bueno, konparaketa egin eta datua orain Oriorekin konparaketa egiten baldin badugu, Hondarribia 16 segundo gehiago behar izan dituzte berdeek lehen 5 minutu terdi hauetan, eta Orio eta Zirban estropada puntu honetan parean ziren. Beraz, Hondarribia 16ra, Donostiarra 17ra. Momentuz, albiste honak Getariaren txat. Getaria oso ondo ari zen. Horezko txandan sartzeko aukerak izango lituzke. Gero aldatuko dira kontuak, barrurantz. Haize gutxiago izango dute kontra eta putz gehiago ingo dialde korronteak. Estropada oso ezberdina, bai. 6 minutu orantxe. Asko geratzen dela. Hondarribiaren txat, gaur, daraman urtearekin, Donostiarraren aurretik bukatzea, eta bar... Orantxe bertan zinatuko lukete Hondarribiaren jarraitzaile guztie. Hemen, Iñaki Urtxa Xagua, aste honetan merezitako protagonismoa jaso duen gizona. Bera, oain dela 28 urte, Lekitxarraren txopan patroin lanetan ari baizen, eta egundoko ospakizuna izan dute Lekitxarrek, eta bera bereziki, bi aldiz orduan eta orain, barruan joan baita. Nola bukatzen duen Hondarribiak, Beti betiko, bukera hori, Tolleteak urti zamar, beste batzuekin alderatuta, horrek hartzeko. Baina nozen estiloa, bai. Parean dira, Donostiarra eta Hondarribia orantxe, parean. 21 segundo, Txanda batetik bestera. Bai, handia da, koska. Nik uste emakumeetan ikusi dugu hori, haizearen aldaketaren eraginez, hemen kuadrilen maila ere azpimarratu behar da. Aurrez aritu diren kuadrilla batzuk. Denborari erreparatu. 18 minutu eta 56, pentsa. Historiarako kronoa. Orio zigorri gabe 18 eta 56, Zirbenak 18 eta 59. Pentsa zer esaten ari garen. Pentsa zer esaten ari garen. Eta askotan ninu ere bai, aurten maila jetxe egin dela, eta barra da nahi duzen gura. Historiako saiorik onena hemen, 18, 53 eta 52 Urdaibairena lehen jardunaldian 2017 urtea. Donostiarrak aurre hartu dio, ja, segundutxo bat Hondarribiako kuadrilari, 200 metro balizetara iristeko. San Juan eta Lekitxarraren burruka hori biziri dago, baina traineru bat hartu dute San Juan darrek. Eta Donostia ere bukaera sentatuarekin ikusten da, 38 paladan. Noski, horrezko txanda da, hemen lanean ari direnen helburua, horrezko txandako txartela orain, Getariaren lanak markatzen du, eta horrezko txandatik 20 segundura da orain Donostiarra. Gehitxo izango da. Asko da, baina... Getariari estropada luzetxo bintzaio. Getaria bigarren luzean ikuste dut, azken zatian eta... Getariari iruditzen zait. Ordula orden batean, 14 minutuan, aguantatu duela, teknikatze eta bar. Meritu handia du. Gero hor antzematen da, indarra. Beste segundua Donostiarrak Hondarribiari, Gaiz Diaz eta bere mutila. Txaustiren aldeko apustu egin du, veteranoaren aldeko apustua, hor balda ontzi erdian. Laxa batola etxea, imartxua, bai. Zirbenak bederatzi zituen. Kalera hundina. Oso goiti. Horentxo 20 segundo, gurutzatzen, Arkaitz. Ia minutu erdira, hortxe.
9:26. Zierbenak baino 27 gehiago. Hondarribia 30 9:29. Mikel, minutu erdi, Bai, ez da txantxa. Berriz ere... San Juanek 9:48, 29, Lekitzarra 54 igon. Berriz ere, koefizientei begira egongo gara. Eta astuna baldin naiz barkatu izatela ikusentzulek, baina horrelakoak gertatzen dira beti marea bizitan. Marea bizitan gertatzen dira laksoak. Bueno, ea orain txamponaren beste aurpegia izango dute, eta ea. Zenbat ordea, zanen nuke, gero horiok, Zierbenak, Bermeok ere bai, nahi baldin bada egin duten arraun saioarekin, erakutsi duten poterearekin. San Juanek bilatuko du boskarrena, Donostiarrak ere bai, iruditzen zait. Bueno, mantentzen du, bere abantaila, Donostiarrak 3 segundo, Hondarribiari, San Juan 13, Lekitzarra 17. Donostiarrak Ketariak baino 18. 18 du. 18 segundo. 18 da. Ziabogan 21, 3 jandizkio. Segidan 3 jandizkio. Ez dut ezer baztertzen, Orain Donostiarrari ikustea Hondarribia atzean geratzen ari dela, emango dio punta begira. San Juan nabarmen begira. Atzo Mikel San Juan darrekin egin genuen entrenamentua zodiakean, hause bilatzen zuen Joseba Fernandezek. Eta esate zion, gainari. Pasekien zerbait? Bai, bilazak uartean, filazak 5garrenera edo 6garrenera. Danak kale bat estriborrera, Bai, eta Hondarribiak ere, Donostiarrak uste dion guztia sartuko da. 4 segundo Donostiarrak Hondarribiari eta San Juanek tartea zabaldu du, San Juanek Lekitzarrari 6. Donostiarrak 6 segundo jandizkio, Getariari Ziaboga hartu eta 2 minutu. 6 segundo, Hor dago Donostiarren erronka. Getariak markatutako denbora hori errekuperatzea. Hori da orain duten helburua, orezko txandan jarduteko, 2. jardunaldia. Bakarrematari esaten hor Hondarribia harrapatzen esan desan, egaina dela uste dut. 9 segundu daude, berdeen alde, San Juandarrekin konparatuta. Donostiarraren unerik onena, Txanda menpean hartuta, Hondarribiaren branka ikusten dutela. Azkarrari zaio jaten Donostiarra Getariari. Oso azkarrere. Oraindik 13 segundu daude Getariaren alde. Baina 8-9 jandizkio. Bai, asko jandio. Eta ia 2000 metro falta dira. 1900 luze. Hemen Hondarribia. Donostiarra poliki tartea zabaltzen ari da. Orain 6 segundu. Biterdi ziren, Ziabogan, biterdi ziren, eta orain 6. Getaria eta Donostiarraren artean, estropada puntu honetan, 11 segundu, Getariaren alde. Donostiarra raunean ez dut gaizki ikusten. Beste egunetan, nolabait ere, presakago ikusi izan dut gaur baino. Amunarriz. Donostiarrak Getariari jandio, jan beharreko distantziaren erdia jandio. Bai, orantxe 10 da. 4 minutu eskasean. Hondarribiko gazteak. Kontxan debutatzen, Mikel. Baina talkain bera hor txekusi dugu, Ba hor espaldan. Bueno, Donostiarra poliki ari da bere lan egiten. Iruditzen zait hortik atzera bai Hondarribia San Juan da Lekitzarra ikusita postu aldaketa zaila izango dela. Tarteak nahiko aipagarria direlako, Hondarribia San Juani 8, San Juanen Lekitzarrari 7. Donostiarra sartuko alda, banderarako borrokan. 7 segundo, Getariara eta Donostiarraren artean 7 segundo orain, badute demora orezko txandako txartel hori lortzeko Donostiarrek. Baina, jarraitu egin behar da, noski. Eta Zierbenari 6 ere jandizkio. Ziabogan 27 ziren, orain 21. Bai, baina oso urruti. Bai. Oso urruti.
Berrogei paladan hauek ere dagoeneko. Horda Arkaiz Diaz. Arraun altxatuta, eta seinale txarra hori. Eskatu bere mutilei. Atzetik egundoko ontzi festa dugu. Begira San Juan nun dabilen. 8 segundo Hondarribiari. 4 segundo Getaria eta Donostiarraren artean. Jaten ari da orain, baina egundoko abialduran. Hor asko sufritu du Getariak. Estropadaren azken laurdenean asko sufritu du, eta baldintzak orain Donostiarrako beak ditu, lehen Getariak izan ditu. Korronte handiagoa, alde hori da, barea igotzen, eta hori aprobetxatu behar da. Bueno, Donostiarra, horrezko txandarako txartelaren bila buru belarri. Donostiarrari 3 segundo sartute dizkioten? Zun aldut. Bueno, lankidek ez digute ezer esan oraindik. Advertentzia bai, txanda honetako guztientzat izan da, baina horrek irutan dakar zigorra, 1000 euroko zigorra, baina hortik aurrera... Zigorrik ez da. Segundotan ez dago zigorrik. Advertentzia bakarrarekin ez, hortik aurrera bai. Egina nola sartu den, Hondarribia Donostiarraren uberan. Eta orain aurreneko aldiz, Donostiarra Mikel, parean. Horrezko txandan legoke. Donostiarra atzetik aurrera. Kontua da orain, Donostiarra lehen zierbena edo Orio baino 10 segundo azkarrago da torrela. Atera kontuak hor zer dagoen. Naturaren indarra. Hor dagoena da naturaren indarra. Bueno, oraintxe bertan teknikoki Donostiarra Getariaren aurretik. Segundo bat bizkorrago eta beste 3 minutu luze badituzte egoerari buelta emateko. Hondarribia eusten, Tarte hori zabaltzeko, orain Donostiarraren helburua izan behar da, Bermeoren gandik alik eta segundu gutxienera iristea, ez, helmugako balizan. Hana, begira, Donostiarra, kale berdinetik. Ganak, 3. Mikel, oso ongi Hondarribia, zeira, eusten, Bai. Gazteak, amildu gabe, erori gabe, eta ez da erreza, keragarri luzea egiten baita. Donostian, itzulerako luze hau. Berrogei palabantenak. 2 segundo orain, Donostiarra eta Getariaren artean, 3 ere bai. Donostiarren alde. Eta Hondarribiak hobetuko aldu, Getariaren denbora. Orain 3 segundu. Hori izango da orain Hondarribiaren helburua. Alba da, gaurko 5. denbora lortzea. Gora eta gora Donostia, Bai. Hondarribiak ere sarritu du. Orain Hondarribia eusten ari da, Donostiarraren abiadura berean. Donostiarra, horrezko txandako parteide izango da. Okerrik espada azken metro hauetan. Hori erritmoak. Gaurko denborarik onena. Lehen txandatik zierbenak 18, 49, 26. Oriok 10 gehiago. Baina Oriok 3 segundoko zigorra izan du. 3. Bermeo, 19-0-5. Harrigarriak izan dira, hor lortutako koronoa. Hemen Donostiarra azken 240 metrotan. Getaria eta Hondarribiaren artean, 2 segundo daude Getariaren alde. Donostiarra hor txanda berean izango dira, Laura konsolazio txandan, Getaria, Hondarribia, San Juan eta Lekitxarra. San Juan eta Lekitxarraren artean 8 segundo Gipuzkoaren alde. Bueno, azken txamparen garaia da. Getaria Hondarribia baino segundu pare bat bizkorrago. Donostiarra azkenean zierbenaren gandik 17 bat segundora, une honetan. Bai Donostiarra, 19 eta 15. Bigarren txandako azkarrena, demora ona. Bai Hondarribia, 6 segundo gehiago. Hondarribiaren zate 19 eta 21 bat, Getariak baino segundu bat gehiago. San Juan, hemen da San Juan. Bai San Juan.
19-24. Eta orain Lekitxarra lehen kaletik 3. joan da. Handa Lekitxarra 19-52. Ira ze krono, Mikel. Denborari kaskarrena gaur 19 minutu eta 52 segundo. Bueno, hau da gaurko egunak ekarri diguna. Hor Lekitxarrak. Ustuta. Bueno, hemen ditugu jaun Andreok Zierbenako gizonak lehorreratzerako garaian gaur Orioren zigor hori tarteko Zierbenak denborarik onena 18, 59 eta 26. Badugu prest, protagonista bat aurrera Zierbenakoekin. Bueno, Urdax, zorionak esango dugu, ez da? Bai, bueno, pozik. Pozik, 10.000-eneko aldea, hori sartutako zigorra tarteko, beti da ona alde izatea, ez? Bai, azkenan naiz eta irabazi ez, aldea gure alde erori izana, posgarria eta, bueno, bizirik irtetzea zen helburua lehian mantentzeko eta oso pozik. Lehian ikusi zaituztegu, bi Orio eta zuei, ez dakit nola ikusi dan traineru barrutek, lehia hori? Bueno, kanporaka gure kalea uste dut ondo baliatu dugula, egia da pizkat mesede egiten zigula alboko haize horrek, gero barruak pizkat gehiago trabatu zaigu, baina bueno, nik uste estropada ona egin dugula, badakigu horrela jarritu behar dugula mantendu eta alba da hobetu, are hobeto. Ez da lehenengo aldia, lehendabiziko jardunaldian Zierbenak aldea lortzen duena, duela urte batzuk gainera 100-engatik baita ere, bueno, ze plan daukazu datorren iganderako? Bueno, ez, azkenan alde hori kudeatzea zaila da, ez dago kudeatzerik, estropada irabazi behar da bai edo bai, eta bueno, sinesteko astea, gustora entrenatzeko astea, osatzeko astea, eta datorren igandean dena emateko prest. Eta baikor, banderari dagokionez, bandera lortzeko borroka horretan? Bueno, bakigu bandera irabazteko Orio irabazi beharra dagoela, beste guztiak deskartatu gabe, noski, baina, bueno, espero dugu estropada ona botatzea eta Orioren aurretik sailkatzea, gozatzeko. Sorterik onena, eskerrik asko eta zoriona. Eskerrik asko zoi. Urdaz, Antepararen hitzak, Zierbenakoek denbora bikaina eta hor giroa. Eta Ariarrak, eta Eritz Hernandez prest dugu Donostiarra ontzikoekin aurrera. Halaxe da, oraindik arnasari ezin buelta eman da, Xabat Pastor, zorionak eginiko lanagatik. Ze hau zapore, 19-15, okerrez bagabiltz denbora, ez dakit, arpegi luzeak ikusten dira trainerua, baina ez aiguzu ze hau zaporekin Donostiarra. Bai, esatezun bezala, bueno, zapore gazia, ez, oantxe bertan. Zuk esan artezen ekin zen boen genuen, 19-15, sekulako denboa, baina aurkariak azkarrago jundia. Aukeran urruti xamar, banderako denboatik, baina, bueno, hau kontxa eta bakigu denetik pasatzea gara hemen, orduan esperantza galdu gabe. Estropada nola joan da hor barrutik, aipatzen ari ginen Arkaitzekin, ziabogan asko galduta, ez dakite brankaz mago sufritu duzu behintzat. Bai, bueno, egia esan plantatugu estropada referentziak erditik aurrea emango zizkigula igorrek, gure lanean zentratzeko, eta egia, buen esan bezun bezala, kanpoaka gehiago galdu egula, desente gehiago barruaka baino. De hecho, barruaka azkarrago izan gara ustet. Orduan, bueno, ez dakit baldintzak berdin-berdinak izango zian, gaur genuen tanda seguraski aukeran jarrizkio ez genuen nola hartuko, baina hori ez aldatzeik. Orduan, bueno, gaurko egin da, hurrengo igandean pentsatzea. Xabat, mentalki normalean horrezko txanda horretara ohituak ikustea adibidez Hondarribia zer nutela askatzen hori mentalki arraunlarientzako gogorra? Bueno, ni bagorrean joan, orduan lehenengo luzean sumatzen ditu, baina dituen ikusten. Gurian zentratu gara eta bagenekin estropa hona egiten egin ala eta bueno, bigarren eta erdian ezberdintasunak handigoak izango ziala, orduan nahiko estropa azkagu gainean, traineruko gehienak eta bakigu egoraietan sufritzen. Eta aipatu duzu datorren asteburura begira, hasiera bat emintzat olatuak emanak badira, 2 metro ingurukoak, eskatzen hasita ahalik eta ekaitzik handiena, ez? Diferentzia handi hau murrizteko. Bai, egia esan ez behiatu, nahiko astonta nahikoa behiatu eta astontakoa, datorrenekoa
oandik aurrera hasiko gabeira, eta bai, 20 segundu rekuperatu behar baldin badia, aukeran itxaso zakarrakin erretxago izango dugu. Oso ondo, Xabat, zorionak eginiko lanagatik, eskerrik asko gurekin izateagatik, eta animot, eta bigarren asteburuan ikusten du elkar. Eskerrik asko zuei. Pastorren hitzak eta salen berotasuna kirolarientzat Jaun Andreok. Hau da irudia, hau da maite duguna, hau da kirolariek eskertzen dutena. Eta zabali dago dena urrengo asteburuari begira. Gaur zierbenak denborarik onena, baina zabali dago dena. Hau da bigarren txandak ekarri diguna. Donostiarrak 19:15 eta 6 euneneko. Bigarren Hondarribia, 6 segundo gehiago erabilita, hirugarren San Juan, 19, laugarren Lekitxarra, 27. Eta bi txandak kontuan hartuta, sailkapen nagusia, gaurkoz, bigarren jardunaldiari begira, hauxe duzue. Denborarik onena, eta denbora aparta, zierbenak 18 eta 19 eta 26 euneneko. Horiok, 3 segundoko zigorra tarteko, 10 eunen gehiago erabili ditu. Hirugarren Bermeo, 6 segundora. Laugarren Donostiarra, 15. Gero Getaria, 20, Hondarribia 22, San Juan 15, eta Lekitxarra, 43 segundora. Zaleak posik, eta orain hausnarketaren garaia ere bai. Eta Euskal Telebistaren set berezian, Jon Balentziaga gidari dugularik, Jone Oliban, Deustuko arraulari eta entrenatzailea, eta K-Ligako presidente ordea, eta Aruntza joan da jadani baita ere, Ibon Gaztainazpi. Hor dira getariarrak, hor da festa, hau da kirola, orain, zuzeneko irudiak, jakina, noski, hori da nazuei eskaintzeko, eta baita ere, adituen hausnarketa. Hurrengora arte! Eta alasa izango da bai, hemendik aurrera azterketarekin hasiko gara, hainbat elkarrizketara izango ditugu, eta bai, Jone Oliban daukagu gure ondoan, eta lehenengo galdera berarentzat izango da noski, estropada irekia, estropada lehiatua ikusi dugu, bai bentzatek gizonezkoen aldetik, emakumezkoen aldetik, bestelakoare izan liteke, baina bi hitzetan, batera eta bestera egin aurretik, ze nabarmenduko zenuke? Batez ere nabarmentzeko tanden artean egon den desberdintasuna horrek asko markatu ditu, azken denborak eta datorren iganderako esperantzak, eta estropada oso fisikoa joan dela bai, itxasoa oso desberdina izan da sailkapen egunarekiko, da beste modu bateko arronkera bat ikusi dugu. Bueno, azterketa bakarik ez, protagonistak ere esan dugu, batera eta bestera askotan egingo dugu lan, azken finean protagonistak gure direlako noski arraunean eurek egin duten, eta Inigo Larrinagarekin Sara Gandara da, ezta? Aurrera, Sara. Alaxe da, Jon. Bueno, Inigo, zoriona. Eskerrik asko. Estropada gogorra, ezta? Bai, oso gogorra, ezta? Batez be haize aldaketak, momentu batzutan alde, beste batzutan kontra, eta, bueno, baina guztua indako lanaz. Gustora eta ez oso urruti, ez da ere, ez da? Bai, gaurko helburu azkanein pixik urtet izan, ez da? Eta, bueno, baki hau honek potente da bizela, baina 6 segundo ez da estropa dira bazitxe, ez da? Ordengu gurrengo domekan irabaztea urtengo, eta ia zaurteten da dena. Eta zer behar du Bermeo Urdaibaik buelta emateko 6 segundoko desabantaia horri? Bueno, guria siniztu, aste guzti lana ondoen, ja bixartik aurrea igandeku azpentzaten egon, eta gure dan amoten badou, siniztute dakat hor gertu goazela bentzat. Gertu, bai egon zaretela denboraldi osoan zehar, Inigo, eta igual etzan uste hain gertu ibiliko zinetenek, ez da? Igual kanpotik zentzazinoi hori zan, ez da? Baina egixe da, barrutik guk bagenkixen ekipo onak eunkan dela, eta hori topaten ibiligaz, da nik uste topa duela momentoiko honenin, eta oso ondo aiaten gazela, eta horretxe iagarrakoa, eta horretxeaz atope jongoaz. Eskerrik asko, Inigo, gozatu zoriona. Eskerrik asko, zuei. 8 urte eta gero San Juan berriz ere kontxan ikusi dugu, gizonezkoen ontziari buruzari gara, eta San Juaneko entrenatzailearekin, Eritz Hernandez. Halaxe da, gurekin baitugu, Arroxen entrenatzaile Joseba Fernandez. Joseba,
argazkiak ateratzen, irrifartxu, trainerua pozik eginiko lanagatik, aipatzen nahi genuen kamaraz kanpo, txanden artean sekulako aldea ikusi dugu. Hori, komentatzen nahi geana, beraiek lehenengo txandan izan duten goizi alde, ziagoa eman dutenian gehatu eginda, eta geldialdi horri esker gu, tokatu segunien arraunitea, ez dugu alde haize hori euki, eta horre diferentzia izugarri izan da. Gero barruraka hori rekuperatzea iaia zinezkoa da. Iaia balditzaiko berdinetan india bi bueltako luzeak. Pertsonalki, zure mutilekin, zer nolako hauza aporearekin geratu zara, estropada hau egin eta gero? Konten, lana gu estropada iruditzen zait nahiko osoa izan dela, nahiko betea. Iruditzen zait, gure estrategiari, azkeneko distira emateko, guria zen planteamendua aguantatu aliketa gehien Donostiarrari joaneko luzean, eta pentsatzen genuen Donostiarra 4. kalea bilatuko zula, eta haien ubera hartu ondarra bilak egin duen bezala azkeneko 5 minututan. Ez du hori egin, eta estrategia hortan, pixkat errenka geratu geha, bai rekuperatu deu, 4. kalearako onura zuen tarte hortan, baino falta izan zaigu hori, ubera hartze horrek emango zigun bultzaka da, eta segurazki ondarra bilatik geldituko gineke, baina mutilak borrokatu dute azkeneko pala darte, eta beraien estrenua polita izan dela, eta gustora gatzekoa iruditzen zait. Joseba, banderari begire ere galdera egin behar dizut. Kriston demora egin dute, Orio eta Zierbenak, santzio medio, Zierbena 10 aurretik, ez dago ezer erabakita, bigarren asteburuari begira. Ez. A ber, ze nolako baldintzetan jokatzen da bigarren igandia, ikusiko da gero ze nolako aldia dauden kaletan eta gaur iritzen zitzaian aldia bazeola. Eta, irabazten duenak baldera emango du, ez dago diferentziarik, ez dago... Gero, kontuan euki behar da, oso egoera, bizitzen ari garen egoera latz hau da, kontxara etorri eta inkisizio hau bizizatea. Ez da normala, talde guztiak advertentziakin irtetzea. Hau da, txartel horiarekin. Eta nire galdera da, zer bilatzen aizeate epaile eta kontxako antolakuntza guzti honekin? Zer bilatzen aizeate? Jostailua izorratu? Benetan? Noaguaz? Ezin gara ranplatik irten, ezin gara muitu, ikusten dugunean milaka ontzi gure inguruan eta ezin gara muitu ere egin. Noaguaz, mesedez. Nola egon daitezke inungo kulpi gabe ontzila sanzionatuak. Beraien kirol jarduera kontuan hartu gabe ja sanzio izan da. Nola da posible hori? Noaguaz. Ez arritzen hain hau guzti hau. Ez daki zein da helburua. Eta non bokatuko du guzti hau. Ni aluzinatuta nago. Ostegunetik eta azken urtetan gertatzen nahi danakin. Ez da inundik inoa ulertzen. Zondo, Joseba, zure reflexioa ere hor geratzen da. Zorionak eginiko lanagatik, estropada bikain egin duzuela eta bigarren asteburuan ikusiko du belka. Zondo, venga, hop. Joseba Fernandezen adierazpenak bukara aldera sarrere somatu dugu, noski bai ikusi dugu, etzen zaila, asarralde hori somatzea, eta Ibon Gatzainazpilan kidea etorri zaigu, Ibon, ongitorri zuri ere, soka honi tiraka edo bestela, lehen gausnarketa, zein da? Gero itzien dezagun, nahi baldin bada honen inguruan, lehenbizikoa estropaden inguruan, iruditu zaitelako uretan ikeragarrizko bi estropada ikusi ditugula, batetik azpimarratuko nuke, arraun lagunaken saioa, fisikoa, gero aztertuko dugu giroak, eguraldiak, konforme esandakoarekin, emakumezkoetan eta gizonezkoetan txanda batetik bestera aldaketa ikeragarriak egon dira, baina arraun lagunaken denboraik onena da, maila harrigarria eman duelako. Eta bestetik, batez ere Orio eta Zierbena, neurri batean Bermeo ere bai, 20 minututik behera, historiako bigarren markarik onena Oriok zigorri gabe. Berak erakusten du, zemotatako estropada izan den, iruditu zait, gutxienez 3 talde, maila historikoan, aritu dira. Arraugunak, Orio eta Zierbena. Eta gero, etortzerako bagenekien, koefiziente aldiak, zikilizaltza ikeragarriak. Diferentzia handiak, 104 koefizientea, etortzerako genekien. Eta kontxak gainera,
tandak sosketa bidez eta nola erabakitzen diren, iruditzen zait gainera gidoia errepikatu dela, lehenbiziko txandak, emakumezkoetan eta gizonezkoetan joaterako asko putz egin dialde eta gero pixka bat erori eginda. Eta gero azpikoarekin eta bar, estropada ederrak ikusi ditugu. Baztertu dezagun txanda, baina lehenengo eta behin, gizonezkoen, lehenengo txanda ziaurretik Jone, hori 2 segundoko zigorra, eta horrek pentsatzen dugu arraularientzat ere, badaukala, ezta? Badaukala, halako karga bat ere. Bai, badauka eragina, baina arautegia betetzeko dago. Orduan, Joseba komentatu duenarekin nik desberdin duko nuke alde batetik epaileen lana, arautegia zehatza da eta ez denean betetzen dano kejatzen gara, besteek betetzen ez dutunean zigorra jaso behar dutela, eta antolakuntzaren aldetik beste txalupa batzuk edo zelain enbeditza eta beste gauza bat iruditzen zait. Araudia ez bada betetzen, dagokiguna, dakigu, eta horre, adibidez gorkak oso ondo esan du, onartu behar dela, jarrita duzula eta horrekin zoazela. Ateratzen zaitu arraunkeratik edo ez, arraun egitearen parte, hori asumitzea eta horrek zu hortik ez ateratzea da. Itxura batean Ibon, bi zodiak 0 kale horretan sartu dituelako, ala? Bai, hori da gertatu dena. Nik bi gauza aipatuko nituzke. Batetik, esate baterako, epaileek asteazkenean Zarautz kanpoan utzi zutenean, inortxok ez zuen ezer esan denok ikusi genduelako. Iruditzen zait, Josebak esan duenaren aritik, eta hau ez da berria, eta hementxe, duela pare bat urte, Goia jaunari, alkate jaunari ere galdetu genion, gure kezka azaldu, hemen gertatzen ari diren guztiarekin, nola baitere pandemiaren ondoren hartu diren neurriegatik, eta iruditzen zait, kontestu horretan kokatu behar dela, Josebak esan dako guztia, niri ere, ez zaitelako normala iruditzen, gaur ez tekitzen bat advertenti izan diren, uretan hasi aurretik, 5 edo 6 7, eta motorren ganako, zodiaken ganako ikeragarrizko nolabaiteko kontrola dago, gero ikusten ari garenean nola da biltzan, piraguazaleak, ontziak, eta bar. Piskat, testu ingurua hori da, zigorrak aplikatu behar direnean, aplikatu egiten dira, pasaden astean Zarautzin zela, eta inortxok ez zuen ezer egan. Hemen kontestu bat iruditzen zait beste badela, eta Kontxak, eta askotan esan dugu, hemen ere bai, hausnarketa serio bat egin behar dela, hemen gauza asko ikusten ari garelako azken aldian. Uretan eta uretatik. Begiratu dezaiegun dagoeneko lehiari eta lehiari begiratuta, dagoeneko zertxu bait horreratu du Jone, baina gizonezko lehenengo txandore begiratuta. Lehia benetan estua ikusi dugu, hazen olako estropada jokatu duten Oriok eta Zerbenak eta Oriok, eta erabaki ere, azkenerako erabaki da, baina nola erabaki ere, ez dago segundu bateko tarterik ere, zigorra tarteko, baina ez dago segundu bat. Santzioa bitarte, baina estropada denbora guztian oso justu joan da bien artean, ikusi dira momentu desberdinak, bebai etengabe estuan, azkenengo metroak arte, eta nik uste dut hor ikusi dugula Zerbenak aurrera pausu bat ematen zuela, Zerbenak erakutsi duela beste estropada batetan haiek beriak esan dute temple bat falta zitzaiela, kontrol punto bat falta zitzaiela, eta gaur entzun ditugu etengabe erritmoa kontrolatzen, arraunkera kontrolatzen, eta arraunkera asentatu duten momentuan jarri dira Orioren parean, eta horra hasi dira segundo edo zentesimo haiengatik borrokan, eta iruditzen zait Zerbenak eman duela bertsio oso ona. Ziego gara parean, biak ere pare-parean, eta itzulerakoan, hasiera batean behin ipein, Zerbenak hartu du, estropada burua, gero egia da, Oriok inurri lana eginez, azkenerako, buelta mandiola. Bai, Zerbenaren inguruan aipatuko nuke duela 3 bat aste edo Dani Perezek zeintzugun esanez, estropada arraunketa asentatzen zutenean eta ritmoz joaten zirenean, galdu egiten zutela. Gaur, behin eta berriz, 37-38 paladan esanez, lasai. Horre onda, gakoetako bat buru hotz hortan. Eta gero Oriok iruditzen zait, bigarren luzean, bere fiziko guztia atera duela, 2 segundo atzetik egon eta 3 aurretik bukatu du, hori ere bada esanguratsua iruditzen zait, eta une batean gainera, bere kalearen onura ere aprobetxatzen jakin izan duela, 5. edo 6. kalera arrimatu denean, babes bila, uartearen itzalera. Eta Zerben hau, kupoak alde batera utzita, Zerbena hobeagoa da, alegia, ligakoa hobea, baino indartsuagoa da. Baina,
astea luzea da, eta urrengo igandean berriz ere 19 minutuko lana izango dute. Eutxiko te dio Jone, eutxiko te dio Zierbenak. Nik uste baiet, nik uste dut gaurkoa energia punto bat emango diela, ilusio punto handi bat emango diela, hemendik zentesimetan ateratzea gauz handia da, eta gehiago, naiz eta 10 zentesima izan zure alde badaukazu dana delakoa, hori aste osoan zehar motivazio iturri bat da. Eta ez dakit, benetan esan da ez dakit ligakoarekin alderatuta askoz Zierbena hobea den, nik uste dut Zierbena kapasa dela olako aurpegia emateko edozein momentutan, baina kostatu zaiela osotasun hori topatzea. Eta orain horiok erakutsi du orain arte oso ondo dakiela lehiatzen, haiek ez daukate ere zer kontra aste honetan, baina haiek daukate apurtxu bat lan extra hori egiteko, gaur ikusi da detaile guztiak ez dituztela menperatu, santzino hori, erritmoz altu joan dira agian nire gustorako eta beste batzutan ikusi diegunerako estropada oso egin dute erritmoz altu, eta margena bat dute datorren asterako, baina agian haiek daukate lan hori pendientetsuago. Bueno, hori aipatu duzu eta Orioko Iker Zabala, entzun nahi dugu, lankideok aurrera. Iker Zabala, galdera argia, Iker, zergaitik 3 segunduko zigor hori, eta ez dakit noiz abixatu dizuen zuri santzi hori etorriko zela, eo nola joan da mintzate egoera hori? Bueno, argi eta garbi izango txut. Gu gauzen lekotik gure sodia bizek egon dira 100 metrotara. Bokanatik, ez dakit, 5 metrotara. Eure dinoie 0 kalin ibili gara. Gure momentotik lehenoko kalera igual 200 metro egon dira. Eta gu eskara egon 0 kalean. Hau onartu ezina da. Hemen edo zeina aldau enbarkazinugaz atxera eta aurrera ibili, eta gu gara protagonistak. Eta gu zin gara eser egin. Geroz eta exigentzi gizi dau, geroz eta beti zantzinuek, 1200 da epikuko denuntzizik eta hau ezin da onartu. Gaur ikusi duten espetakulue, penagarri ze. Gure mutilek emon dauen nivela, honek itxitzen zu zapore zar bat. Bakigu bandera ez dauela arabakita, eta bakit aukerat dako gule. Baina nik uste dut gaur egin dugun lanarekin ezin da olako hanka sartxe bat, ez dakit. Nau oso bero, eta normalin bero egoten nahieniko hobeto da bost kontatu, baina gaurko esan da, oso gesto feue. Da noiz enteratu nahi? Ez dakit, estropada hasi baino 10 minutu lehenago. Eta mutileri esan txoie, azkeneoko momentuen. Segatik hau zer da? Bitu zelako medizo zabal baten gauz lanien. Eta da biltzez lupakin begira. Karo, topaten da hori gauzek. Eta batzueri itzen txoie kutsioa sartu eta beste batzueri. Leheneko txandan, gure txandako entrenatxale bat 5. kaleti izodak akein funda makine guzti zen. Seguramente horreri etxola santzinorik esartu. Baina, hau kontza da, eta datorren urtien berriz etorko gara, eta kristolako ilusio, baina gaur garkue. Zorionak Zierbenari berak irazi dagoelakon, gu gauzatzetik, eta datorren igandean etorriko gara espata oso goien, eta gu nahi dugu demostratu, hori izan dela onena, gaur ere bai, baina datorren astin ere bai. Iker, estropari dagokionez, nola ikusi dituzu zure mutilak, gorkak aipatu dugu, santzioa edo zigorra egongo zela horrek eragiten du buruetan, baina gero denborak ikusita kriston estropada egin du bai taldeak, baita Zierbenak ere, errekorretik oso hurbil. Izugarrizko estropada egin dugu. Guk genuekan plan bat, eta plan hori eginda minutu ero. Baina ikusi dugu, Zierben handi bat. Baina hola eta guzti ere, irabazi egin dugu. 18 minutu eta 55 segundoko denbora itie oso askar ibiltzea da. Baina, bandera hor dau, hori alde honatakoz, beste batzuk ezin da hori esan aukeratako jenik, gupai, eta gure asmo izango da, aste honetan traineru askarra ibili behar da eta askarra ibiliko da. Iker Zabala, zorionak eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuri.
Eskerrik asko Iker Zabalari, beste behin Euskal Telebistarekin bazintzo asko aritzagatik, eta heldu diezaiogun bigarren txandari, bigarren txanda horretan Donostiarra eta Hondarribia lehia batean ikusi ditugu, eta San Juan eta Lekitarra bestelako lehia batean Donostiarrak ikusi da, hasiera-hasieratik nahi zuela beste zerde, baina Hondarribiak ekin dio, hasiera horretan behintzat, bere zanda estropada buru, azkenerako Donostiara ordea, estropadako lehian ez da egit, azkenen 15 segundura geratu da 15 segundura, baina edozein kasutan horrezko txandan izango dira, etxekoak. Bai, Hondarribia, begira, Hondarribia ikusten ari gara, aurten bertuteak erakutsi ditu, bat bintzat izan da, estropada erdi oso azkarrak egin ditu, batez ere Uztailien eta ia, ez du izango nenaren pare, baina bai, gero gehiago kostan zaio. Iruditzen zait Donostiarrak eutxi diola, Hondarribia azkar joan baita, eta gainera, nik Donostiarra arraunean ez dut, gaizka ikusi. Erritmoan eta bukaera sentatuarekin ikusi da, eta iruditzen zait bere estropada egin duela, baina dena esate aldera, bigarren txandak baldintza kaskarragoak izan ditu, eta txanda bat bestearekin alderatzea, gaurko moduko mareekin eta oso zaila da. Bukaeran, pena izango dute, horrezko txandan sartu dira, eta aipatuko nuke, Hondarribiak ere eutxi diola, 6 segundura atzera geratu da, eta soka hori ez da eten. Hondarribia aipatu duzu Ibon, eta Mikel Orbañanos entzun behar dugu jarraian. ¡La paella! ¡Eso la de coger! ¡Dale al suelo! Egundoko ospakizuna izan dute Lekitarrek. Bai, Hondarribiako entrenatzailearekin. Oraingoz ikusi dugune batez, baina entzunez, berehala entzungo dugu Mikel Orbañanos, Jon esaten ari ginen, Donostiarra, bere txandan garaile, eta estropada eginez. Banderarako lehian behar bat atzera geratu da, 15 segundu asko dira eta aurretik egontzi desiente ditu, baina edozein kasutan estropada egin du etxeko taldeak. Bai, nik uste Donostiarrak aitzakirik gabeko estropada egin duela, hasieratik amaierara, bai joanean, bai bueltan, ikusi zaie dominatzen, haien arraunkera aplikatzen, eta eroso punto batean, Arkaitzeko oso ondo gobernatzen eban trainerua, ia bueltako luze osoa arraunarekin uretatik kanpo egin du, eta Hondarribik ere uste dut, uda osoan erakutsi digu atzetik aurrerako progresio batean ari dela, eta egia da Ziabogatik urrengoko 2 minutuetan agian sufritu egin duela, baina gero errekuperatu egin da, eta Donostiarraren abiadura bera hartzea lortu du, eta oso estropada borobila egin dute biek. San Juanek ere iruditzen zein nabarmentzeko lana egin duela. Geratu da horre apurtxu bat inorekin borrokatu gabe, baina jotak ibili dira, eta nik uste dut lehenengo tandan agian borroka estuago izan dela, eta espektakulo aldetik igual ikusgarriagoa, baina bigarren tanda ere oso nahi izan dela. Eta orain bai, Mikel Orbañanos ikusi eta entzuteko moduan gara. Mikel Orbañanosekin, ze sentsazio lehen jardunaldi honetan. Bai, egia esan, etzan gutziako kontxarrexa, egia esan, talde aldaketara ondila izan dugu, baina primeran lehenengo esperientziare bazuen arraunari batzuk, eta irutze txandan oso maila txugun eman dugula, aurkari handi batzun kontra, eta bertatik pozik guaz etxea urrengo iganden berri sobetzeko esperantzakin. Denborari dagokionez, ze sentsazio horri buruz? Bai, egia esan, baldintzetan iritzei, kaskarro jungeala, baldintzan, etortzeko bai hobeto, baina juteko alde handia galdu dugu, eta aldertatik, bintzat barruak ikuste genduen gerturatzen eginala beste txandako traineru baita, eta horrekin esperantzatako horrekin iritzei, bukerare honein deula. Oilarren arteko lehia horretan, bandera ez dago erabakita eta ze lehia gainera? Bai, zaila, kontxan gaina, gauza berezik gertatzea, eta iritzeit, nahiko horik ilegatuko ala, bandera baita. Bale, zuei. Aro berri batean murgilduta da Hondarribia, baina aurten ere kontxan, eta horrengo igandean ere noski, hortxe izango da, horrezko txandan izango ezpadari. Baldintzak, bestelakoak, jakin badakigu, eta iraila hasiera da, Maria biziak, egoaizea, gaur nite pixka bat izan dugu. Bai, tortzerako bagenekien, eta, haizea, ego haizea zerbait baldin bada kapritxosoa da, oraintxe gara ikusten, eta begira, lehenbiziko txandan, alde zijoa zela, bultze egin die, eta gero jetxi, alde horretatik, lehenbiziko txandak, baldintza honak izan ditu, zergatik haize ufadak, gogorrenak, lehenbiziko luzean etorri zaizkelako, haizea alde zutenean. Eta gero, haize ufada bai, baina pixka bat erori egin. Horra, lehenbiziko txandarea bigarrengoak, eta bigarrengoak nabarmen joateko haize alde gutxiago izan du, hortik,
ia 27 segunduko diferentzia pali izan Donostiarraren galera, eta gero etortzeako gutxiago ere bai, ozopo gutxio, baina galera niretzat nabarmena gehiago izan du bigarren txandak haizearekiko, lehenbiziko luzearekin, lehenbiziko txandarekin alderatuta. Eta korrontearekin ere, esan gabe doa, hori ere bai. Bueno, dita batean emakumezkoen lehiari heldu behar diogu, eta emakumezkoen lehia horretan, 10 segunduko tartea, bai, Arraun Laguna gaur, erabate nagusi, estropada egin duen, eta 10 segundura geratu zaizkio azkenerako batetik Tolosaldea, eta Orio berare bai. Bai, eta 10 segundu agian da, espero genuena, baina apur bat arte handiagoa. Ikusleo gentorzen lehia estuago baten esperoan, baina hasieratik markatu du Arraun Lagunakek diferentzia hori, batez ere irteran eta Ziabogako irteran markatu ditu denbora, korre haien potentzia igarri da pilo bat, eta arrankada horietan markatu dute diferentziarik handiena, eta espektakula eman dute, haien denbora ere oso denbora ona izan da. Ikusgarria bai, eta Arrauna nola egin gainera, Ibon, nola egin? Era bat adoz, sarrerakoan esan dut gero aztertuko ditugu haizeak aurre eta bestea, baino zerrendan jarri beharreko blena, Arraun Lagunaken lan historikoa. Iruditu zait, gaur baldintza, aurreneko luzean haizea alde izan dute, gero kontra, eta denbora oso azpimarragarria iruditzen zait. Gaur ikusi duguna batez ere uztailean ere ikusi izan dugu, alegia Arraun Lagunak lehenbiziko luzean estropada puskatzen, baina gaurkoa izan da 40 segundorako ondoko kaletik zijoan Tolosaldeari 2 segundu sartu dizkio berehala. Ziabogatik irteran ere joan egin dira, eta batez ere arraunketa. Hori da irudia, 38 palada dira, bloke batean, hori ez dago hobetzeri. Ez dakit niri ala iruditzen zait, txapelarik jantziko bagenu kentzeko moduko iruditu zait, erakutsi duten Arraun Lagunak uste dut udara osoan eman dituela erakustaldi onak, gaurkoa zerrendan lehenbizikoa jarriko nuke. Eta bigarren txandan Orio saiatu da, eta une batez Urrutira ikusi dugu, 15 segundura talakoak bai, baina, azkenerako itxuratu du nolabait, eta Tolosaldearen parera bentzat etorri da. Bai, apurtxo bat mutilenaren antzeko gertatu da, eta handen arteko desberdintasunak asko markatu du, eta gainera Orio nik uste tandan apurtxo bat bakarrik sentitu dela, betiko referenteak galduta, eta agian konparatuta tanda bat eta bestea, Arraun Lagunak eta Tolosak hasierako txanpa hori gehiago lusatu dute, elkarren pike hori apurtxu bat bortxatuz, eta hori ikusi zaila sentatu duela arraunkera apurtxu bat lehenago. Gero arraunean txukun, luze, baina agian Zumaiak ere egin duen estropada zatiarekin hain lurbil eukita, tanda joan da, espero esan moduan, eta hor ere gestio lan bat egon da. Baina azkenan Tolosarekin burrukan, ligak ere erakutzen diguna, apurtxu bat maiatxu bat berago daudela, baina oso parean Tolosaldea eta Orio. Tanda joan da esan duzu, eta badakizu ze joan den, era berean. Gure denbora joan da, Jone, gure denbora joan da. Agurtu egin behar dugu, Ibon, Jone Oliban, Ibon, eskerrik asko bioi, urrengo igandean ere hemen izango gara, eta zuek ere badakizu etxean urrengo igandean hemen izango gara, eta orduan bandera ospatzeak eta izango dira, eta hori guztia zu erakusteko preste gu hemen, eta gustura asko gainera noski. Eskerrik asko, beste behin, eskerrik asko zuei behin, eskerrik asko Lantaldo Sori ere noski, eta eskerrik asko zuei horre izateagatik. Bagoaz, urrengo igandera arte, aio eta ondo izan.